Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi, gaur modu berezi batean agurtuko zaituztegu. Egun on, ongi etorri Bigarren Kafera. Horixe da Morse kodean entzun berri duguna, izan ere gaur, apirilak 27, Morse kodearen mundu eguna da. Bulkada elektrikoen bidez mezu telegrafiko bat transmititzeko erabiltzen den mekanismo edo komunikabide bat da morsea. Puntuz, marraz eta espazioz osatutako kodea, eta konbinatu ondoren hitzak, zenbakiak eta sinboloak osatzen dituzte. Letra bakoitzak kable telegrafiko baten bidez bidaiatzen du eta kable hori pultsu elektriko bihurtzen da. Horretarako sakagailu edo sentsore bat erabiltzen da zirkuitoa aktibatzeko. Eta zergatik ospatzen den egun hau gaur? Bada, gaurko egunez jaio zelako Samuel Morse, 1791ko apirilaren 27an Bostonen. Morse Ameriketako Estatu Batuetako asmalaria izan zen. Samuel Morse margolari ere izan zen bere hastapenetan eta 34 urte zituela, berak sortu zuen National Academy of Design, gaur egungo National Academy Museum and School edo besterik gabe Akademia Nazionala izenez ezagutzen dena. Artista estatu batuarren ohorezko elkarte bat da, erakusketa eta irakaskuntzaren bitartez arte ederrak sustatzeko helburua duena. Elkarteko kide izan dira Marina Abramovic performantzean aditua, Cindy Sherman argazkilaria, Richard Serra eskultorea edo Frank Gehry arkitektoa, gurean oso ezaguna Bilboko Guggenheim diseinatzaileagatik. Ba, orduan ez da kasualitatea izango gaur diseinuaren munduko eguna izatea ere, aintzatespen honekin espazio bat sortu nahi izan zen lanbide horren garrantzia ezagutarazteko, bai eta diseinu grafikoak egiten duen ekarpena ezagutarazteko ere. Hainbat lekutan 1991an ospatzen hasi bazen ere, 85era arte ez zen nazioartera iritsi egun hau. Urtero orain lelo bat aukeratzen dute, aurtengoa The Space in Between izango da. Esaldi honekin elkarteak diseinatzaileak gonbidatu nahi ditu objektuetatik eta emaitzetatik haratago begiratzera eta nola garen, nola komunikatzen garen eta nola bizi garen erakusten duten esperientziak partekatzera. Ba, aipa ditzagun artista batzuk gaurko egunez jaio zen Rosa Tavares, margolari, grabatzaile, marrazkilari, instalatzaile eta hezitzaile dominikarra izan zena. Bere lana museo, arte galeria eta bilduma iraunkor entzutetsuenetan aurki daiteke nazio eta nazioartean, hala nola Santo Domingoko Arte Modernoko Museoan, Kubako Casa de las Americasen, Connecticuteko Housatonic Museum of Arten, Mexiko, Kolonbiako, Venezuelako eta Londresko Arte Modernoko museotan eta beste hainbatetan. 2000garren urtean Casa del Grabado sortu zuen grabatu eta euskarri grafikoen ikerketa, erreskate, babes, motivazio eta proiekzioan espezializatutako gunea. Diseinuak forma asko hartzen ditu eta arkitektuak ere diseinatzaileak dira. Gaurko egunez jaio zen Archibald Archie Leitch arkitektua, 1865eko apirilaren 27an Glasgowen jaioa. Ingalaterra, Eskozia, Gales eta Irlandan futbol estadio ugari diseinatu zituen. Horietako asko gaur egun Ingalaterrako Futbol Liga edo Eskoziako Futbol Ligako taldeen egoitza jokalekuak direnak. Tartean Liverpoolen dagoen Anfield, Londresgo Arsenal Stadium edota Glasgowko Celtic Park. Ba begira, euskal estadio bat gaurko egunez inauguratu zuten. 1942ko apirilaren 27a zen, Arabako santu zaindaria den San Prudentzio egunez, Mendizorrotza estadioaren ateak zabaldu ziren. Hau da lehenengo bertsoa, arabarra naiz ta harro nago, altxa dezagun kolpoa. Burua bero, neguko egun hotzenetan ezagutu ginen, bilera amaigabetan, aspaldi daramagu zerbait berrian sinisten. Aizue, ikusi duzue ETSek kontzertu berri bat egingo duela? Bartzelona eta Madril konkistatu ostean, etxean ariko omen dira Gasteizen, azkenean futbolak baino estadio gehiago beteko dituzte. Bueno, gero aipatuko dugu gai hau, baina futbolaz ari garenez, ba futbolari bat aipatuko dizuet nik, Joxe Iragorri Ealo 1983ko apirilaren 27an zendu zena, bizkaitar futbolari eta entrenatzailea izan zen Atletik eta Euskal Herriko futbol selekzioan aritu zena. Espainiako Gerra Zibila zela eta Euskal Herriko futbol selekzioarekin nazioarteko bira egin eta Amerikan erbesteratu zen Argentinar eta Mexikar txapelketetan jokatuz. Baina Mortxeko dea diseinua eta futbola alde batera utzita gai ugari ditugu zuekin lantzeko. Adibidez, astelehenero bezala, telesailak eta pelikulak puri-purian tartea egingo dugu ikus-entzunezkoak gomendatzeko. Eta ikus-entzunezkoekin jarraituta, Simpsonak ere izango ditugu ardatz Xabi Arrietarekin. Jolasean ere arituko gara urtero bezala aurten ere Donostiako Giza Eskubideen Zinemaldiaren testuinguruan gobernuz kanpoko erakundeen koordinakundeak online jolas bat sortu du. Aurtengoak babestu izena du eta gezurren inguruan ariko gara. Gaiaz hitz egiteko eta gurekin jolasean aritzeko Liben Arbarte gonbidatuko dugu gurera, Alboaneko teknikaria eta koordinakundeko hezkuntza taldeko kidea. Ba, entzuleok apirilak 27 ditu gaur eta astelehena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, Naiz Irratian zarete. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren, egun on. Hemen hizketan ari zaizuen aurkeztu aurretik, hemen zalapartan eta korrika iristen ari direnak, ze bai lehenago ezin zuten iritsi, orain dena korrika eta zalaparta batean datozkigu. Xabi Arrieta González, egun on. Egun on, egun on. Noa Gaztañaga Oiarbide, egun on. Egun on. Eta Eneko Iturbe Otamendi, egun on zuri ere. Egun on, bai. Orain bai hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide, zuek lasai jarraitu gauzak mugitzen, kolpe batzuk eman mahaiari, mugitu mikroak, hau dugu, hau, gazteria, denak ajearekin, denak astelehenari buelta eman ezin da. Entzuleok, ba, horixe, hizketan ari zaizuen hau, Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1167garrena duen zalantza daukat, uste dut zenbaki hori pixkat asmatu egin duela. Nik jarraitu dut, zuek ostiralean jarri zenuten zenbakia. Eta ostiralean gaizki jarri genuen. Nik uste dut baietz. Goizak 10:19 hori da akaso ziurtatu dezakegun bakarra. Apirilak 27 eta gu hemen 6 hurrengo bi orduetan zuekin beste egit kroketak egiteko asmotan. Ondo izan eta geratu gurekin hurrengo bi ordu hauetan. Bueno, ba, kantu batekin abiatuko dugu gaurkoa eta maite duten tartean murgildu beharko dugu eta kantua, ba, akaso aste honetan gurean izango dugun talde baten izan liteke edo beste ideiarik zenuen, June, ikusi zaitut mikroa hurbiltzen. Ez, pentsatzen nuen, ikusten zitudan pentsakor eta pentsatzen nuen agian bota behar zenuela galdera. Zer, nik ez dakit oraintxe bertan ze abesti jarriko nuken. Ah, ez, nik badakit zein. Eskuzabalak, gu bezalaxe. Basoan zuhaitzak enborren siluetak lurrean gure itzala emateko izarrak ortzian ilargi betea dizti. Boren bai, goizeko 10:21 gure txatean dagoeneko hasi da Gorka hemen zalapartan, Edita Brokos ere bai, egunon, orain bai, berriz junda, gure irudia pixka dantzan dabilela, eh? A ze hirukotea, hala, orain mahaia beteta, gaztea jeria. Gaztea jeria, gaztea jea, gaztea jeria. Gazteria. Gazteria. Nik uste ajearekin jolasen nahi izan duela Gorkak, ez? Nik aipatu dut ajea zutela. Eskerrak gazteriak, gazte fronteak arrazoia ematen didan, ze Goiuri eta June hemen neuzken ja, zu June ja ez zaude gazte frontean barkatu, eh? Barkatu? Ez. Hotzetik babesteko. A ber, June, zu iritsi zinenean praktika egitera laborategi hontara, berri txarrak ari zen, 3 urteko agurra iragartzen. Zuk ezin duzu gazte izan. Bai. Ze egin da luzegoa euskal musikaren historian? Berri Txarraken agurra edo E T S-ren bira hau? ETS. E T S-ren bira igual. Neri behintzat bai. Igual jakinda beste bolo badagoela. Ez. Laugarren mikroa irekitzeko Eneko, bai. Ez, bai, nik ere esango nuke E T S-rena, eh? E T S-ren bira, bai. Erabat. Bai, ez da. Bueno, zue, animo. Orain falta da. Orain Ez que oraindik falta da. Gainera Bai, bai. ez zien pasaden urten hasi. Horregatik. Ba, hori. Egia da, berrirena ere pixkat luze joan zela, baina Izan zen lehen euskal musikaren momentu luzea. Bai, Bai. zenbat izan ziren baita, 2 urte edo Ez dakit baina. Ez dakit. Ba, hori luze egin zen, eh. Bai. Txisteak sortu zituen, hauteskundeen emaitzen zai egon eta jo, eskrutinioa egiten ari zai luzegoa Berri Txarraken agurra baino eta horrelakoak egon ziren. Bastante ondo ekarriak gainera den dena esaten hasita. Ba, aizue, maite duten tartearekin egin beharko dugula bidea eta Gorkak esan digu, nik atzo janon kroketa de txipirón. Oh, Ederra. Bai, eta tartean Ibarrako bat omen zegon. Bale, oso ondo, Gorka. Pozten gara, eh? Zugatik eta harengatik batez ere, ba, txipiroi kroketa jan zituelako. Zein hasiko da maite dutekin? Nor etorri da maite dut hola buruan supergarbi duela? Nik prest Nik daukat. uste dut June, eh? June? Bai, nik oso prest daukat. Nik maite dut pasaden larunbata, bueno, gauza ezberdinengatik, justo elkartu zitzaizkigun Oreretan sagardo egunarekin batera elkartu zitzaigun San Marcos eguna. Eta badakit hemen ez dela ospatzen eta, bueno, badela Bidasoa eta Oarsoaldeko gai bat batez ere, baina guk San Marcos eguna, bueno, asko maite dugu, azkenean, batez ere opila, banatzen delako egun horretan. Opilak izan daitezke txokolatezkoak, izan daitezke natazkoak, nik betidanik jan ditutenak izan dira mokazkoak, hau da kafe zaporedunak. Eta opila hauek eukitzen dituzte, bueno, ba, arrautzak, gainean, lehen egosiak ziren, orain txokolatezkoak dira, eta, Ui, eta noi, itxoin, saltoa noiz gertatu da? Arrautza egosietatik txokolatezkoetara. Nik uste dut hor prezioan egon zela aldaketan bat, edo egia da, arrautza gosiak, merkeago izango liatekeela, ze gaur egun. Txokolatea oso garesti dago. nik, txokolatezko arrautzak oso garesti daudela. Ze, claro, guk beti, erosi dugu Kontxako, bueno, Kontxa da, obradore bat, eta bertako opilak erosi ditugu, eta, Kontxa itxi egin dute. Eta orduan aurten neri tokatu zait opilak egitea, tokatu zaizkit 8 opila egitea denera. 8? Bai. Bueno, zortzi. Zenbat ordu dira hori? Ba, egon zen egun oso bat pasa nuen 4 egiteko. Lehenengo eguna izan zena, ostegunez egin nituen 4. Famili guztian banatzeko enkarguz eginda, eta gero oraia jundia pixkanaka enkarguak gehitzen, ematen zuenez, ba, opilak ondo ateratzen ari ziela, ba, enkarguak gehitzen. Eta ikusten dutenez nola hemen lau pertsonak egiten didaten kaso eta bosgarrenak ez duen kaso egiten. Bai. Ba, ekarri dudana ez du jango. Ba, oso ondo iruditzen zait, besteak ados zaudete, ezta? Bai, Vale, perfecto. ni ere ados nago. Oso ondo. Nik ez du jango lasai. <laughs> Ze, hemen denek dakite opila bat dagola hemen. Nik ez dakit. Zuk izan ezik, ze espero genuen. Gure performancea izorratu diguzu, Iñigo. Bai. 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 Zuk aurre ikusten genuen, zure erantzuna Eskatuko zenuela. Junek, kontatu duenari, prestatu dugu antzerki moduko bat, eta Ibili gea opila aldatzen tokietatik. Bai, hori da, gainea hor egon dira goizean zehar tentsiozko Tentsio momentu batzuk, momentuak. Benetan, eh? Total Iñigo Bai. joan dela Jupiterrera edo Bai, ari zen bere Artemisekoekin, por ahí, eta orduan agenda kuadratzen eta erori zaigu performantza. Erori zaigu performantza, sentitzen dut. Ba, itxoin. Ekarriko dut opila. Ez, saiakera egingo dugu. Bai. Gero, esan berriz 8 egin dituzula, eta Iñigo zuk esan, hala, eta Hoi da. guretzako ez daukazu. Venga, bat, bi eta hiru. Ba, bueno, aurten azkenean tokatu zait 8 opila egitea. Hala, eta gutxiago ez dituzu egin, June. Bai, egin dut. Ah, Egin duzu? Benetan? Ez genuen espero. Ua, izugarria! Ez Imanol, genuen ekartzen espero. duzu. Bueno, gauza da, bere aldetik. Imanol, pelukeretik pasa berri. Jango baduzu behintzat, ez? Bueno, ba, Ze naturala. Bida, badakizu honek zer erakusten duen. Irratsaio hau zuzenean egiten dugula, ez dagoela aurretik Hori da, grabatuta. bestela moztuta egongo zan, ez da? Claro, ez ditugula Epa, mozten. epa, epa, epa. Ah, orain bai. Tu, baina honek ematen du, ze aurrera baino Rio de Janeiro, hola, ez? <laughs> Bueno, opilak beti ukitzen dituzte arrautzak, txokolatezkoak, esan bezala oso garesti daude. Kostata gainera azkeneko egunetan, aurkitzea, ze ematen duenez Oreretan jende nahikotxok egin zituen bere etxean eta arrautzak, bukatzen ari ziren. Eta beti ukitzen dute txitoa eta lumak. Eta orduan, ba, hementxe daukazu. Tope Rio de Janeiro. Oso polita. Bueno. Oso guapo da. Ba, oi, mokazkoa da, beraz, Goiurik igual, kafea ez duenez gustoko agian, ez dakit hainbeste gustatuko zaion edo ez. Bai, kafe usaia nahikotxo dauka ez. Ba hoixe, dena Buah, bigarren kafean kaferik gabe geratu gara. Bueno, gaur goizean Imanolek azken kafea hartu du. Eta ez du abisatu. Penalizazioa. Eta Junek ordezkatu du hau mokarekin. A ber, a ber. Bueno, ba, proba, baino Bai, dastatzeko, ez dakit. Beste momentu bat harrapatu Bai, beharko dugu, ez? berandu La labana, edo ez dakit, beharko duzu, ez? Ah, labana, nahi baldin baduzu Ez jarri labana, bestia, <laughs> mesedez. Rio de Janeirotik labanara bidea. Oraindik ez zuen ulertu. Ja, konturatu naiz, harrapatu gabe zegoela, bai. Ba, ez arrez Goiuri. Bueno, ba, oso polita gure antzerki hau. Ohituraz berez amandreak edo amapontekoak ematen dio, ba, umeari, baina bueno, ba, guk kristautasunak eta ez ditugunez jarraitzen, nik behintzat ez dut jarraitzen, beti familian eman izan dugu elkarren artean, eta ba, nik ekartzen dizuet zuei probatzeko. Ba, aizu, June, eskerrik asko, eta barkatu, entzuleok, ni beste mundu batean <laughs> nengoelako, ba, goaz labanara bitartean. Zeinek botako du hurrengo maite duta? Eneko desiatzen ari da. Eneko, emaiozu. Nik desiatzen? Bai, ikusi zut aurpegian ja maite duta Ba. sendotuta zenuela. Ba, bira, nere maite duta da, larunbaten euki nun bazkari bat, eta, bueno, bazkari hortan, ba, bueno, jakingo dute agian entzule batzuek, ba, film labur bat egiten ari naizela, eta, ba, bueno, larunbat honetan egin nuen bazkaria, ba, bueno, beste bi aktorerekin. Eta egia esan, ba, oso ondo pasa nun, gero baita azkenengo grabazioa izan zan, Oh. beraz, ba, bueno, beti bukaerako hori, ba, ez dakit, polita da. Gustora geratu zara egindako lanarekin? Bai, bueno, orain montatzea gertatzea. Bai, falta da hori ere izatea. Fase zaila izaten da, baina bueno, Bai, aizu. egia esan Bai. Bea, Xabi Arrieta, zure maite duta zein da? Ba, nerea ere lotuta dago, baina nerea afaria da. Epa! <laughs> Hor, ikusten da asteburua denok okupatuta eduki dugula, Bai. bazkari afari batekin. Ba, kontua da, nik larunbatean arratsaldean partida eduki nuela, futbol partida, hemen Tolosako beste talde baten aurka, eta kasua da denak ia ezagunak garela, nahiko txikitatik ezagutzen garela, ba, edozein parrandatan juntatzen garela, ba, aukera paregabea ikusi genuen, ba, partida jolastu eta gero ba, denok soziedade batean afari bat egiteko. Plana zein zan hasirakoa? Afaria egin, nahi zuenak, ba, gero Tolosan larunbatero bezala parranda, eta besteak ba, ez zuena nahi etxera. Kontua da, soziedadetik ordu biak, ordu terdia baino lehenago ez ginela atera, eta bati bururatu zen esatea, esaldi famatu bat, trago bat eta etxera. Denok baietz esan genuen, ba, trago hori pixka luzatu eta etxera goizean goiz saiatu ginela. Epa. Nik ikusi nion. Ikusi zenuen, ezta? Bai, goizeko bosteko. Noa, zu bukatu behar duzu praktikaldi hau, ikusi nion esan gabe. Ez dela, hemen malko beltzak Bestela zu botako ditu, bai. Nere eskolan behintzat beti irakasleak. Ze ikusi zenien ipurdia. Ze ikusi zenien Bai. Ipurdia. Bai. Xabi Arrietak ikusi nionen bat ere botatzen du, ez? Tarteka. Ez? Batzutan agian bai. Bai, gauza asko ipurdi asko ikusiko dituzte orduan. Ez dizut ezetz esango. Hombre, bai, goizeko ordu txikitan hortik ibili baldin badira, igual baten bat ipurdiak ikusi, ez? Igual baten bat ipurdi bistan ibili da, Bai. Oiuri. Baina ez digu orgasmoengatik galdetuko, gero hemen aurpegi petrifikatuen kluba osatu beharko dugulako. Ikusi duzu momentu zoragarri hori, June? Ez, ez dut ikusi, gainera okerrena da pasa nula aste osoa ikusten saioa zuzenean eta gaur agertu denean hemen Nahi Alkorta. Nahi Alkorta, barkamen eske edo, gaixoak asteburua potente pasako zuen bueltak ematen gaiari, ez nuen oso ondo ulertzen azaldu didaten arte egia esan. Ba, nik gastronomia giroan jarraitutan nere maite dut botako dizuet. Ah, bota, bota. Bai, ze atzo, kontatu nizuen, entzuleok eta zuei bai, lankideok, ba, aurreko igandean joan nintzela kontzertu batera 40 minutu berandu eta astebete goiz. Eta aste Ze? Ah, jaro, zuek zinen hemengo, Juri. Batzuk lanean ez dira ibili, kanpoan ibili dira. Kanpoan egon naiz, baina lanean aritu naiz, eh? Bueno, bueno. Ah, joan den larunbatean bukatu nuen hemen berandu xamar, Realaren kopa final ditxosozko horretan, pantaila erraldoi bat eta bozgorailu batzuk eta gauza batzuk zirela eta bueno, berandu. Eta ikusi nuen holako batean story batean La Bodeguilla Donostian igandea Gartxot, Garazi Esnaolarekin kontzertu bat, esan nuen, buah, bihar lo luze egin beharrean, lo pixkat egin, baino 11etarako edo esnatuko naiz, eta joango naiz kontzertura. Bueno, azkenen 11ak ez ziren izan, pixkat beranduago esnatu nintzen, bueno, esnatu edo jeiki edo gruari deitu ni altxatzeko, eta iritsi nintzen Donostiara, berandu, banoa berandu kontzertura, baina behintzat bukaera ikusiko dut, eta hantxe nintzen, ba, Donostian, joan den igandean Goiuri, kontzerturik ez, eta ridikulo xamarra eginda, Marianito bat eskatu nuen eta Gartxoti idatzi nion. Gartxot, uste dut, lehenengo aldiz, nere bizitzan, iritsi naizela kontzertu batera 40 minutu berandu, baina astebete goiz. Ez dek egia izango eta nik, bai, baina, hola, erabat, egi. Eta orduan idatzi nion aizu, ba, datorren igandean ere, aukera daukat, etorriko naiz berriro, eta orduan egin nuena izan zen, ba, zera, eskaini nion teknikari lanak egingo nizkiela, berari eta Garaziri, eta soinu mahaitxo bat eramango nuela, eta bar, eta horixe egin genuen. Konturatu nintzen Gartxotek baduela abesti bat gainera nire egoera kontatzen duena, eta da hauxe, berandu edo garaiz. Gana ahaztu gabe. Total, hantxe juntatu zirela artista ugari. Ez ditut izenak emango. Monologista, kazetari, musikari, denetarik. Eta Marianitoen festa hasi zen. Eta Marianitoak, eta ronda bakoitzak atera behar zuen horretan, ni horrelako batean kezkatu nintzen, orokorrean bizitzan eta artistearen munduan bereziki, falta delako gauza bat, eta da jatea. Jendea bizi daiteke jan gabe antza. Eta ni hantxe, ba, bi kafe eta hiru Marianitokin, eta tu, zoze jan beharko dugu, ze. Bueno, sartu nintzen barrua, eta esan, bueno, tortilla patata handi bat zegoen, pixkat, hemen parean, daukagun, opilaren, zirkunferentziakoa, eta esan nahi patata tortilla osorik eramango dut kanpora. Hantxe, jan genuen tortilla patata puxka bat, eta ba, jendea jarraitu zuen rondak ateratzen. Beraz, nere maite duta Gartxoten kontzertua, Gartxoten kontzertuaren harira han, ba, elkartu zan, jendearekin sortu zan giro eder hura, baina nere maite dut eza, artista zikinoik ez duzue ezer jaten. Oraindik ez diot buelta eman atzoko hipogluzemiari. Nik ez daukat ajerik, nik daukat gosea. Gosea, ba, hementxe daukazu opila. Eta zu ez daukazu gosea, zu daukazu urduritasunaren arduraduna han zegon. Baina, opila hemen dago. Erruak ematen hasita. Baina den dena esaten hasita. Esan dezu izenak ba, ez esango zenitula dut. esango. Baina den dena esaten hasita, bai. Eta ja esan duzu bat. Bai, baina aitortzak egiten hasita denak egingo ditugu. Antton Telleria izan zen, tortilla patata horren interesa erakutsi zuen bakarra, eta gainera ronda hura erdi bana egin genuen. Nonbait bizum bat egin zidan, oraindik ez dut baieztatu, baina bai, eta eskerrak norbaitek jatearekin kezka bazuen, ze esan da bezala nik oraindik atzoko gosea ez dut kendu. Zein da zure maite dut hau, Juri? Istorio triste bat ekarri dut zuentzako. Orduan maite dut eza. Ba ez, bueno, maite duta da, bueno, algaraka aritzeko behintzat. Kontua da, nik duela hilabete batzuk erosi nituela, ba, bi sarrera Parisen kontzertu bat ikusteko. Nola, Iñigo kontzertuak eta aipatu dituen. Ba, bueno, ba, kontzertu baterako sarrerak erosi nituen, nere kuadrillako beste lagun batekin joatekoa nintzen, gerora batu ziren beste lagun gehiago, eta orduan plana osatu genuen. Parisera joateko, ba, guain, egun hauetan, ez? Ostegunetik igandera asteburu pasa. Eta, ba, WhatsApp talde bat egin genuen. Eta WhatsApp talde horri norbaitek Disney izena jarri zion. Ze kontua da, aritu ginenean hizketan, ba, gu kontzertu batera goaz Parisera, ba, agian Parisera joan da, agian aprobetxatu dezakegu, eta Disneyera joan gaitezke, bueno. Hau duela hilabete batzuk izan zen. Taldea sortu zen, Disney izena du, eta nik ordutik pasa ditut 3 hilabete nere kuadrillako baten alabari esanez. Jo, Malen, ze ondo Disneya goazela elkarrekin ze ilusioa, ze ondo, ze ondo. Eta umeak 3 urte dauzka, ba, buruarekin baietz egiten zidan, eta listo. Inork ez zidan ezer esaten. Eta nik horrela 3 hilabete bat. Topatzen nuan bakoitzean, ai, Malen, ze ondo Disneyera goaz. Bueno, nere inguruan mundu guztiari kontatu diot, hilabete hauetan, Disneyera noala, eta ilusio egiten didala, eta gainera banoala kuadrillakoekin eta beraien umeekin, eta orduan izeba lanak egingo ditudala, eta ea zer moduz moldatzen naizen Disneyen, ze umeak arroto egiten dira, eta ez dira nere umeak, eta bueno, horrela. Ba non gauden larunbat arratsaldean, ba beste lagun batzuekin, eta esaten dut nik, ah, ba, bakizue gu ostegunean Disneya goazela? Eta esaten didate bidai hortara datozenek. Ez goaz Disneya? Ta nik, ze? Ta, ez goaz Disneya? Ta nik, ah, txantxetan ari zea, eta nire lagunak. Ez, Goiuri, Disneyeko hasiera batean planteatu genuen, baina gero ideia baztertu egin genuen, eta ni, ba, jo, adarra jotzen ari zara, eta orduan bidaira datorren beste lagun bati deitu nion. Eta deitu nion, eta, a ber, aizu, eta gauza bat, Disneya goaz? Eta esate dit, ez? Eta ni, eh? No, ez ez? Eta nik 3 hilabete daramatzat ume honi esanez ze ondo Disneya goazela, eta inork ez nau zuzendu. Eta, ba, antza denez, ba, nik pentsatzen nuen Disneyera joatekoak ginela, oso pozik negoen, kontu honekin, eta ez goaz Disneyera. Nei egiten diate hoi, eta akatz ditut, ze pasa zait duela gutxi. Parisera bagoaz, eh? Parisera joango gara. Bueno, Disneyera ez. Eta are gehiago, zer gertatu zitzaidan? Bueno, ba, kontua da, beti, ba, gure lagun taldean bagaudela bi bidaiak antolatzen ditugunak, ez? Eta askotan ni izaten naiz. Eta oraingo honetan sortu zenean ideia hau ni nengoen, ba, laneko kontuekin eta buruan esan nuen, bidean, nik hau ezin dut antolatu. Bidaia honetan zuek moldatuko zeate eta ados nago guztiarekin aurrera etorri nere dirua, listo. Eta orduan ez naiz ezertaz arduratu. Eta orduan zein da arazoa? Ba, ez naizela arduratu eta orduan Disneyera ez goazela. Eta are gehiago, treneko biletak Hendaiatik Parisera joateko, ba, erosi zituela lagun batek denontzat, eta hartu dituela ostegun arratsalderako, eta nik ostegun arratsaldean lana dudala, eta ezin dut tren hori hartu. Eta orain, ba, moldatu beharko naiz, ba, edo gauean, edo ostiral goizean joateko. Parisera, ze Disneyera ez. Guau. Nei... No, Gogorra bizitza, eh? Oso, larunbat, zurekin, bai, osea, larunbat arratsaldea izan zen, claro, albiste bat bestearen atzetik, eta ba hori. Neri Disneyekin egin diate duela gutxi ere. Nire lagunik onenak pasa du ez dakit zenbat denbora esaten ze orain Disneyen martxotik aurrera zati berri bat ireki dute. Bai. Eta ni negon denbora bat neraman Disneyera joateko gogoakin, eta etorri zan nire lagunik onena, joan behar dugu martxoa eta gero, ez dakit zer, ba, ba, eta bazen den guztian genekan konversazio bat. Bere mutila Mallorcakoa da. Etorri zen Mallorcatikan, hau duela hilabete bat edola, eta ginen zeo zehartzen, eta batean botatzen diate hola, bai, ze abenduan Disneyera goaz, giratu nintzen, dio, barkatu. Disneyera ginoazen zu eta ni. Ba. Eta orain ekuaziotik kanpo gelditu naiz ni. Bai, geratu zara. Exactamente. Eta eskerrak Mallorcakoak eduki zunula esto bat, Jon etorri gurekin, osea, eta nahi zunak gonbidatu, eta ez dakit ze, baina etorri ez gelditu zu gabe. Dio. Eta joango zara? Ni bai. Ah, ba, ni ez. Datekin baten baldin badiate, bai, eta bestela nahi baduzu Goiuri joango gea zutari. Ba, bai, eskerrik asko. Ze kontua da gainera, nik hilabete hauetan Instagram bidez, ba, Disneyeko zonalde berriaren bideoak eta bidali dizkiet, eta ez dit inork ezer esan, eta esan zidan larunbat arratsaldean ere kuadriakoak. Egia esan, nik pixkat flipatzen nun, aizinan bidaltzen informazio pila bat Disneyi buruz, eta reel pila bat, eta esaten nun, neska hau zertan ari da, zertan ari da. Baina nahi ez dit inork <laughs> ezer esan, eta orduan, ba horixe. Ni konturatu naizela, ba, larunbatean konturatu nintzela, ostegunean ez naizela Disneyera joango. Ostegunean. Gogorra da bizitza, eh? Ostegunean milagroz, Parisera baldin bazoaz. Bai, ez dut ostiral goizean Seguro joango naizela. Parisera zoazte zela. Ez dakit. Ez dakit. Baina kontzertua behintzat bai, no? Kontzertua da larunbat gauean eta sarrerak erosita daude. Bueno, kontzertu da? zeo ze Jakin ziurtatu daiteke. daukazu. Konfirmatu duzu, erosita daudela. Ba, igual begiratu ingo beharko dut Orain batzu ere. dudatu dena. Ai, ama. Eta kontzertua, zuk kontzertua duzu buruan. Baina zure lagunek ere bai? Ez ote zaren zu iritsiko area, BTS ikustera goaz eta bat-batean Aznaburren revival bada. Ez, Bueno, ez, ez dakit, ez. Aznabur Hilda dago, ez? Hil, hori da, ez? Hora revival bat, osea, baina zalantza egin dut. Ez, hau da, Aspaldi hilda. Bidaia honen Helburua kontzertua da. helburua kontzertua zen. Eta ze kontzertu da? Hoi da, igual desberdina. Ez dituzu ezagutuko. Igual, Bueno, bai. barkatu, Bueno. eske super alternatiboa gara. Bale, eh? Ja, Kate While eta Tyler Hilton. Jo, mitiko. <laughs> Bai, egon nahi hortan. Ez Ez dit ezagutzen, ez dit ezagutzen ez da Googleek. Ba, hori. Hasi naiz idazten Kate While eta nik Tyler Hilton, aurpegia gaina ezaguna egiten zait. Neri Tyler Hilton bai egiten zait ezaguna, baina ez dakit zein den egia esan. Bai. Bai, Paris Hiltonen antza Bai, duela. bai. Ni jarri edo hola sonatzen duen bezala. Kate Weil eta Tyler Boegele Hilton. idazten da. Nola? Boegele. Hombre, ya estamos. Urekin. U bikoitzarekin, U-rekin. U-rekin. Kate Boegele. Kate Boegele and Kate Tyler Hilton. Boegele. Buffalo Life, aleluya. Ah, begira. A ber. Zer da hau? Orain iragarkiak eta aterako zaizkizu. Gazate samarra daukate, ui, ui. Ez, zertarako? <laughs> Pixkat borroka sortzeko hemen. Zertarako? Aleluyaren bertsioak egitea igual konstituzioan rebisatu beharko litzateke ja. Zergatik? Aleluyaren bertsioak egitea da, Bai, zure emaztearen urtebetetzean Kenny G saxofonista, lore batzuen gainean saxoa jotzen kontratatzea bezala. Ez, zergatik jarri behar dizkiozu mugak jendeari, Iñigo? Bai, nik ere uste dut, ja, Jeff Buckleyren bersioarekin, ja, Aleluyaren bersioak horrekin bukatu zirela. Vale, pixka bat. vale. Niretzat Aleluia da Shrek. Vale, bueno, ba, ezer ez. Ta listo. Bueno, ba, jarraitu zuek hizketan nik begiratu behar ditudala ea sarrerak badauzkadan edo ez dauzkadan. Ni konfirmatzen nintzen Jeff Buckley hilda dagoela ez da. Bai. Bai, bera bai, bera bai. Bai. Ze Goiuri sarrera ditugu. Bai, dira, urriaren 9an erositakoak, eske noski, denbora asko pasatu da. Eta zerk eraman zaitue hona? Alegia, kuadrillan elkar banatzen duzue Kate Boyle eta Tyler Hiltonen inguruko, pasioa, norbaitek maite du eta engainatu zaituzte, zuk maite dituzu eta engainatu dituzu. Dena kontatu behar dugu. Bre, mesedez. Barkatu, bigarren kafean zerbait egiten badugu da dena kontatu. Bueno, bi abeslari hauek ateratzen ziren telesail batean. Claro, eske Telesailak izena du One Tree Hill. Eta orduan aurpegia horregatik jartzen diozu. Telesail hori da Dale. 2004koa edo horrelako, 2004an hasi zen edo horrelako zerbait. Nere quintako orduan. Hoi da. One, bai. Bueno, gurekin. One Tree Hill. Kontua da, gure lagun taldean bereziki bi pertsona bagaudela telesail horren oso oso zaleak izan, garenak. Eta, bueno, ba, telesaila duela urte asko amaitu zen, baina guretzat, ba, gure nerabezaroko telesaila izan zen, eta horrek asko markatzen zaitu. Eta telesail horretan, bueno, ba, denboraldi askotan agertzen den gai zentral bat musika da, ze gauza asko gertatzen dira, ba, gaztetxe moduko batean, eta bertan, ba, abeslari asko agertzen dira, eta bi hauek dira, ba, bertan agertzen diren abeslarietako batzuk. Eta orain egin dute beraiek bira bat telesail horretan abesten zituzten abestietatik abiatuta, ba telesail horren revival bat bezala eta nola gu oso zaleak garen, ba, hortik abiatu da ideia. Gustatzen Ba, zait. Zoragarri iruditzen zait. Frikadak gustatzen zaizkit. Baina Disneyera ez noa. Gainera, ja, eske nik ez daukat hola kriston energia Disneyekiko, alegia, esan, goazen area eta ez dakit. Zeinek uste duzue, pasako duela egun, txarrago bat joaten garenean, hau da, Malenek nik 3 hilabetez esan diot neskato horri Disneyera goazela eta ez gara joango, edo Zuk. edo nik. Zuk. Zuk. Ze, Malen Parisera iritsiko da eta ez da gogoatuko agian nik esan diodala Disneyera goazela. Ez da hainbeste gogoratuko. Bai. Eta han Ba, bertan, askotan Bai, egia, kriston txapa sartu diote. Bai, askotan egia da han bertan ere hobeto pasatzen dugula helduek. Egia da. Haurrek baino. Pentsatu dut han badago Champs-Élysées, badago denda bat Disneyen eta Ah, bai, ya está. eramango dudala dendara eta esango diot, hau da Disney. Hoi da bezala. Ai, kotxaua. Ez, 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 A ber, ez. gogoratzen den, eta bestela ez badago gogoratzen, ba. Haurren eskubideak defenda ditzagun. Goiuri hartu umea eta juntzu Disneya. Eta listo. Biak batea. Baina noiz, tipo honek ostegunan ezin badu Claro, jun. ostegunan ezin dut jun, larunbatean kontzertua daukat. Larunbatean zer ordutan da kontzertua? A ber. Berandu baldin bada, Ba, ez, goizean goiz beharko du, ze, Egia da ez dagoela Alelujaren Parisen, 7 eh? minutuko bertsio honekin, kontzertua hasten badute. Bai, a ber, nahikoa da, bale? Kintxua, Ni ez naiz a ber. sartzen zure Kintxua, maitia, baino astebete zuekin sartu gabe. Bai, egia da. Falta botatzen nun. Ah, bale. Kontuan hartu ez dagoela oso oso gertu Disney Parisetik, eh? Bueno, nahikoa da. Hauxe nire historia eta kontatuko dizuet ea lortzen dudan Parisera iristea hori izango dela lehenengo Erronka ginkanaren nagusia. erronka, bai. Noa Gaztañaga Oiarbide, zure maite duta falta zaigu. Nik egia esan ez neukan ezer pentsatuta. Ze pintxada, de repente, egin duguna, eh? Hemen oso maite dut txukunak egon dira, crescendo bat, Goiurirenak Ez neon pentsatzen, nere Hemen azkena ez daukat ezer ez, nere azkena ez. pentsatuta orain. Goiurirenak goia jo du eta bapatean iritsi da Noa eta egin du, gaizki. Ordena gaizkin deu. Hustutze bat ikaragarria, eh? Osea, nik egia esan ez neukan ezer pentsatuta. Bueno, uste notatu dala. Baina, beaz, egia esan izango lehenengo maite dut ez ekartzetena. Dala, orain dela ordu erdi kontatu nahi izan gauza bat. Egon naiz TFG grabatzen asteburun, eta kontatu naiz gaizki grabatu betela. Eta orduan, Oh. ez du ezertako balio, grabatu denak. Zer? Oraintxe bertan. Zer? Oraintxe bertan kontatu naiz. Bai, bai, bai. Daukat negar gure bat. Imanol González Gurrutxagak badaki hau? Ez, esan ere erroa izan da, gauza bat Bai, gaizki baina. Ja, baina. Baina zer egin duzu gaizki? Zure ikusentzunezko alorreko, tutorea bera da, eta disgustua oraindik ez dizu transmititu. Ez dauka Ah, bueltarik. disgustua beak. Disgustua ni haukatena. Disgustua beak. Eta beak. Ni haukatena. Ze gainera, izan da gauza bat, ados jarri behar genuen lauak, familiko lauak, nire anaia kanpon dago. Ta gutxitan egote gea lauak, bueno, bideoidei bat zan, eta gutxitan koinziditze dugu justo lauak egoteko. Ta justo gainera atzo eguraldi super ona egite zun, dena perfektua zan, bazkaria eduki genuen, super ondo geratu zan dena. Ta orain kontuatu naiz gauza bat gaizki grabatu dutela eta orduan beste, pues berriz grabatu beharko dutela. Orduan, claro, nire anaiari ez zaio ezer gustatzen gaina kamara, orduan atzo esan nioen, bueno, mesedez, pixka bat jarri formal, grabatu ingo dizutela. Bere formal zan, bea ohen bota da, esan nion, jo, gero hau dokumentalen agertuko, eh? Bai, bai, berdin du, berdin du. Ba, orain berriz esan beharko diot, berriz grabatu behar deula. Eta, bueno, ezer, TFG generalen naiz zai pixka bat. Bueno, bi hauek ulertuko diate. Aldeu teknikoki jakin zer Bai. gertatu dena. Ez, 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 ez da. Zer da gauza hori gaizki grabatu dana? Ez, nere arazo bat. Gero Bai, bai. egingo Ez dugu. eman buelta gaixoa nahiko No, hola, agobio no, es que dauka. oraintxe bertan super gaizki nago, osea, igual nago pentsatzen irailean entregatuko dutela, baina bueno, hoi ja beste kontu batzuk. Baina bueno, pasako zait. Ai, ama. Eta Goiuri pentsatzen, izan gerta dakizuken gauzarik okerrena dela Parisen, Normal. Euro Disneyrako, tranpa egin dizutela zure lagunek. Baina gauza okerragoak badaude. Bai, badaude. Adibidez, ze preziotan dauden orain. Disneyko sarrerak oso garesti daude. Eta bidaia baita ere. Kontua da trena ere, bueno, hegaldi bat hartuko dut eta. Bizikletan merkeagoa izango, ezta? Bai, bizikletan merkeagoa izango da, Ze noski. ondo dena, ze ondo, ze ilusioa. Baina Olivia Deanek Man I Needen, live honekin Goiuriren, pozak altxa ditu. Wonderful. Entzuleok triste bazaudete, pentsatu, Goiuri Ezeizarandiak hilabeteak daramatzala Parisen Euro Disneynera joango zela pentsatuz, eta ez dela joango. Ze txiste hau egitea Noaren gaitzarekin gehiegi iruditzen zait, kotxa hau triste dago eta. Ez, ja, ondo, ondo. Seguro konpondu dezakegula. Kroketa batekin konponduko Okerrena, joan nintzela Xabikin grabatzea eta bera ondo grabatu genuen. Eta ni Xabiri esan nion, Xabi, mesedez, beratu dena ondo, dena desmontatu baino lehenago, ni Xabiri esaten, venga, goazen dena ondo beratzea. Eta nik atzo ez nunin, ba, behiratu. Ez nun behiratu. Eta gaur behiratu dut. Ondo naiz. Nik, Esan, esan, esan. Nik orain bazpare begiratu ingo dut. Nik Imanolarekin begiratu nun, ondo entzuten zan, ikusi zan, kameratik audioa eta guzti entzuten nun, baino bazpare. Ai, ikus-entzunezko gatazka txikia dauzkate bigarren kafeko kiderik gazteenek. Zer egingo diegu? Goizeko 10:50 minutu, eta aizue, ba, guk aurrera egiteko bidean, Xabi Arrieta lanean jarriko dugu, zorionez kamerarik gabe. Beraz, gauzak ondo aterako direla ziurta dizazuek egu entzuleok. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Zuetako zenbatek ikusi duzue Simpsondarren telesaileko denboraldi bat, edo behintzat atal bat? Nik asko. Nik asko. Nik ere. Bai, asko. Bai. Eta atal horietatik momentu edo unerik hola gogokoena? Buah. Hori, ezin duzu galdera hori egin. Hemen Une asko daude gustatzen bueno, zaizkidanak. bat aukeratu. Nik badakit bat. Ah, bale, bota, bota. Homer entxilatzen denekoa. Zer? Homer entxilatu egiten da. Ah, azoka batean. Azoka batean, janari minarekin, pikantearekin. Eta hasten da hor, pixkat, Aluzinazioak aluzinazioak egiten da, Ai. flipatzen eta Ez bat ere gustatzen hori. hori asko gustatzen zait. Eta bestea zentral nuklearrean liaderen bat sortzen duen horietakoren bat, baina bat baino gehiago dira, ez? Nik argiago dauzkat gustatzen ez zaizkidanak. Bai. Bai. Gutxiago dialako. Gutxiago dira. Claro, gustatzen zaizkidanak asko dira eta ez zaizkidanak gutxiago dira, baina oso identifikatuta dauzkat. Adibidez, atal hori ez zait gustatzen. Baina, ber, gustuko ditudanak, gustuko ditudanak. Niri gustatzen zait Ralph platanoa jartzen autobus erdian eta esaten korre platano, korre besteak ari denean egiten. Niri asko gustatzen zait bat-batean Homerrek erakusten duenean, ze, a ber, Simpsondarrak ikusi agian gure entzuleen artean badago jendea ikusi ez duena, ez? Bo, hau, familia bat da, bueno, abiapuntua eta familia horretan aita da Homer eta berez da, ba, nahiko, tontoa, ez? Desgraziatua, Inutila, bai. eta ez da oso argia, eta ez da oso azkarra. Bueno, ba, niri gustatzen zait, badaudela telesailean une batzuk, bat-batean Homerrek erakusten duela, ba, Inteligentzia bai, minimo bat. Inteligentzia edo, uste duguna, baino, Azkarragoa. Bai, baina azkarragoa dela, eta ja bihurtzen da pixkat, txiste bezala, eta badago, momentu bat ari direla beraien, ganbara txukuntzen, eta ateratzen du Martxek, ba, antxe maleta batetik kamiseta bat Jomeini ayatolarena, eta esaten dio Martxek Homerri, baina hau zertarako nahi dugu? Eta bat batean Homer hasten da hizketan, Iraneko ayatola desberdinen inguruan, bat batean da superazkarra, eta daki pila bat geopolitikaz Homerrek. Ba, horrelako uneek sekulako grazia egiten didate, ze bat batean pertsonaia bihurtzen da beste pertsonaia bat bezala. Ba, ez dakit, asko, une asko Badago daude. kapitulu bat, ez, Homerrek suposatzen da tontoa dela badaukalako arkatz bat sartuta Bai. garunean, Sudurretik sartu eta zuela, bai. hori kentzen duen momentua bat batean izugarrizko inteligentzia dauka edo. Natxoak jaten espazioan eta horrela. Nik ere hola baten bat aipatzeko, pelikula aipatuko nuke. Ah. Ze Simpsondarrek badaukate pelikula bat, eta nik ez dakit, nik beti gogoan daukat pelikula ikusten duten bakoitzen, osea, edozein momentutan ikusi dezaketela, beti, osea, ikeragarri ondo pasako detela, ba hoi ikusten. Pelikula horrekin daukat oroitzapen bat dela zinera joan nintzela, pelikula atera zutenean, Hurbil, merkatal zentrora, eta nere bizitzan lehenengo aldiz pertsona bati, mugikor batean pertsona batek dei bat jaso zuen zineman. Zineman. Eta gogoan dut, ordura arte ez zitzaidala inoiz pasa, Eta gainera nere etxean erakutsi zidatela mugikorrak itzali egin behar zela zinera sartzerakoan, eta orduan asko harritu nintzen ni egun hortan, ba, norbaitek mugikorra itzali gabe zuelako. Bai, eh? Anekdota randoma. Ba, Goiurik pixka bat aipatu, ba, Simpsondarrak animaziozko komedia serie estatubatuar bat da, Matt Groeningek sortu zuen, eta hor, ba, nere kredituak pues, denoi egin dizkigun memoria edo une hori, on horiek gogorazteko. Ba, satira bat da, ez? Ameriketako Estatu Batuetako egoera edo gizartean satira bat, Springfield izeneko fikziozko herri baten sortu dana, edo bizi, anekdota guzti horiek Springfielden gertatzen dira. Herri hori benetan ez da existitzen Estatu Batuetan, norbaitek Google Maps edo begiratzen badu, ba ez dago herri hori. Eta duela 35 urte baino gehiago, apirilaren 19an, hau atal hau aurreko asterako preparatua nuen, baina, bueno, 2 aste berandugo Simpsondarrak gogoratzea ez datorkigu gaizki. Ba, Simpsondarren lehen atala eman zen orain dela 35 urte. Ja, pixka bat urruti, gaztetxoentzako urruti geratzen da. Ba, Amerikako familia ospetsuetako kide, ba, haien lagunak, ezagunak, bizilagunak, auzokoak, gainontzeko pertsonaia guztiak, ba, imaginario kolektiboan parte bihurtu arte. Ba, gaur egun edozein anekdota daukagula, edo hor badaude interneten eta sare sozialetan hainbat meme, beti Homer, Bart, edo horrelako pertsonaiak azaltzen direnak. Ba, hain zuzen, 30. urteurrena dela eta Simpsondarren nazioarteko eguna inauguratu zuten 2017an. Ba, urtero, esan duten bezala, apirilaren 19 ospatzen dala. Eta horretaz gain, ba, mundu mailako egun hau, ba, eragin handiko telesail baten ibilbidean aitortza bat bezala ezagutzen da, edo aitortza bat egitekotan sortu zen, eta errekorrak hautsi ditu. Badaude hor, hainbat errekor Guinness, Simpsondarrekin lotuta, eta Ameriketako Estatu Batuetako gizartean, eta oro har, ba, gizartean satira horiek ekarri duen, eta horren inguruan, ba, hainbat kritika edo egin dira azken urteotan, edo behintzat telesaila emititzen edo jarraitzen dan unean. Eta orain, ikusi dut anekdotak edo serian une hoberenak gogoratzen dituzula, ba, ekarri dut test bat, edo galdetegi bat, 7 galderak ez da oso zaila, ez naiz komplikatu, baina ez da, galdera bat ez da nola izena duen pertsonaia nagusienak. Ez da hain erraza ez da ere. Pixka bat, debatea sortzeko galderak dira. Vale. Ados. Galdera zehatzak dira, baina ez dagoela galdera irekirik, azterketa puntuak bai edo bai ematen dizkizunak, baina pixka bat pentsatu beharrekoak edo logika erabili beharrekoak. Venga. A ber. Hemen brilloa jaitsiko du, Noak ez irakurtzeko. Ja, ikusten nuen, nola? Trampak. Trampa egin gabe. Bai, bai. Venga, ba, lehenengoa. Lehenengo galdera da. Ah. Ez da test, eh? Bueno. Ah, bale. Da, galdera zehatza. Bai. Simpsondarren eguna izendatzea edo sortzea change.org bidez bidetako sinadura bilketa batez lortu zan. Egia, gezurra. Egia. Egia. Nik uste dut, nik uste, bai. Egia. Iñigo? Iñigo kontra eramango du. Gezurra esango dut, pixkat. Jolasa sortzea di bestela. Ba, Iñigok fallatu du. Epa. Ah. Pentsatzen nuen esan behar zuela Iñigok asmatu du, dio. Ez. Ja, nik ere uste nuen, ez, ze merke ateratzen den batzutan, kontra eramatea, ez da? Gezurra dirudi, baina horrelako bide batez ere egin daiteke saio bat, change.org-en sinadura bilketa, eta hortik aurrera, ba, gaur egun dagoen programarik edo telesailik hoberenetako bat sortu. Ze ona. Bigarren galdera. Venga. Simpsondarren pertsonaiek lau hatz dituzte. Hau da, begia, begiatzen baituzte. Vale. Nik ez nekien, fijatu behar zea. Bai, nahi zinez fijatu, Ez ez? zenekiten? Bai, Nik ez. bai. Nik nahi zinez. Dituzte hiru Hiru holako eta lodia. Vale, oso ondo. Baina zein da galdera? Itxoin. Ah. Ez diegu utzi. Hankan txirari hau eh? Nik uste nun galdera zela lau hatz dituzte egia edo gezurra. Horiek, hala da. Ba, daude bi pertsonaia beti bost hatzekin, agertzen dianak. Bat da, Mister Burns? Burns izan daiteke. Ez. Ez da. Bat da, eta egia da, orain etorri zait burura. Jainkoa. Jainkoa agertzen denean, jainkoak beti bost dauzka. Baina bi dira, jainkoaz gain. Dago beste norbait? Bai. Oh my goodness. Ni bilaketan egiten nuena, bi azaltzen zaizkien. Eta ez da oso urrutikoa. Jainkoaren ez da oso urrutikoa. San Pedro. Ez. Deabrua. Ez. Oh. Ez dakit. Apaiza. Oh. Bai, ideiarik ere ez. Ez da jainkotik Ez da jainkotik urruti. Jainkotik urruti. Aingerua. Ned ez da, ez da? Ui. Goiuri pentsatzen ari da. Bueno, Pentsatzen ari da, ez da? Bilatzen ari da, ez da pentsatzen ari. Pentsatzen ari da. Bero, jainkoa bakarrik agertzen da. Nik ere bilaketa egin dut eta jainkoa bakarrik atera zait. Ba, jainkoa ekarri da, entzuleok. Goiurik asmatu du. Zorionak Goiuri. Entzuleok segituan jarraituko dugu gai honekin, <clears throat> baina azken ordukoaren bila egin behar dugu saltotxoa gure estudiotara, Bilboko estudiotara hain zuzen, hantxe dugulako Itxaso Leon Kareaga lan, azken ordua gurera ekartzeko, beraz, uste dut, hara bidaia egiteko moduan, bagarela segituan, hemen dauzkat Simpsontarrak sonatzen leku guztietatik, <laughs> baina orain bai, Itxaso Leon, egun on. Kaixo, egun on, kontatu behar dugu Jose Miguel Etxeberria Naparraren familiak eta Euskal Herriko giza eskubideen behatokiak eskaera bat egingo dutela berriro Naparra terrorismoaren biktima gisa onar dezaten. Bere kasua familiaren jarrera errespetatu gabe Gasteizko oroimenezko zentroko erakusketan sartu zuten. Behatokiak eta familiak iragarri dute espedientea berriro eratuko dutela eta beste eskaera bat egingo dutela terrorismoaren biktima gisa onartua izan dadin, terrorismoaren biktimak aitortu eta osorik babesteko 29/2011 estatuko legearen esparruan. Aldi berean Nazio Batuen nahitaezko desagertzei buruzko lantaldera jo dute, kasu honetan emandako aurrerapen urrien berri emateko eta bi eskaera egiteko. Batetik terrorismoaren biktima gisa onartua izan dadila, memoriaren duintasunaren justiziaren eta egiaren printzipioetan oinarritua, botere publikoek biktimaren erreparazio osoa bilatzera bultzatzen duena, eta bestetik Espainiako eta Frantziako gobernuei eska diezaiela beren instantzietan modu aktiboan laguntzeko eta lan egiteko kasua argitzeko. Giza eskubideei buruz nazioarteko itunei jarraituz, gobernu bien lanaren helburu nagusia Jose Miguel Etxeberria Alvarezen gorpuzkiak berreskuratzea eta hauek senideen esku uztea izanik. Eskaera horiek Naparraren kasua familiaren jarrera errespetatu gabe, esan dugu Gasteizko terrorismoaren biktimen oroimenezko zentroan sartu ondoren etorri direla, bertan ikus daitekeen ausencias presentes desaparecidos por terrorismo en España izeneko erakusketan hain zuzen, eta erakusketa horretan Etxeberriaren desagerpenaren eta heriotzaren egiletza ETAri esleitzen saiatzen ari dira, nahiz eta bahiketa Batallón Vasco Español Espainiako zerbitzu sekretuek hiru aldiz gain hartu zuten. Familiak eta giza eskubideen behatokiak joan den ostiralean ere salatu zuten publikoki kasu hau eta astelehen honetan berriro kritikatu dute eskandalutzat dutena. Hala, adierazi dute denak ez duela balio terrorismoaren biktimen oroimenezko zentroak kontakizun bakarra ezartzeko egiten duen borrokaren izenean. Gertakari horien aurrean, giza eskubideen behatokiak eta Etxeberria familiak berriro eskatuko dute terrorismoaren biktima gisa onartua izan dadila ekainaren 11an desagertu zenetik 46 urte bete eta hilabete pasatxora. Hori batetik eta bestetik esango dugu ere 8 enpresa aurkeztu direla Osakidetzaren Tolosako ospitale publiko berriaren proiektua idazteko lizitaziora. Aurreikuspenen arabera kontratua ekainean formalizatuko da eta une horretatik aurrera hasiko da eraikuntza proiektua idazten Lakuako Osasun Sailak jakinarazi duenez. Asistentzia eredua eta etorkizuneko zentroaren zerbitzuak definitzen dituen ospitalearen plan funtzionala onartu ondoren egin da aurrera pauso hori, Osasun Sailak eta Osakidetzak 107,6 milioi euro inbertituko dituzte azpiegitura horretan eta aurreikuspenen arabera eraikuntza lanak 2028 urtearen erdialdean hasi eta 2031an amaituko dira. Jarraituko dugu beranduago ere honen xehetasun gehiago ematen, albiste gehiagorekin ere itzuliko gara, baina 12etatik aurrera izango da. Eskerrik asko bai Itxaso Leon, guk aurrera egingo dugu eta Simpson giroan jarraituko du hementxe bigarren kafean. Baina bai, telesailaren itxiera bada ere guk oraindik ez dugu amaitu, ze Xabi Arrietak galdera gehiago dauzka guretzako. Bai, pare bat galdera gehiago gelditzen dira hor, pixka bat erreflexioa egiteko, eta hirugarrenakin joango gea. Matt Groeningen, ba, telesaila sortu duenak, Springfield izeneko toki baten kokatu zuen telesaila, bera herri horretakoa delako. Hemen pixka bat atento egon baldin bazate. Gezurra. Galdera honen erantzuna jakin behar duzute. Gezurra. Gezurra. Gezurra da, gezurra da. Bai, hasieran nahi gabe esan dut. Herri hau ez dela Ez dela gaur egungo herri bat. Bueno, hala ere, uste dut badaudela Bai. Springfield izenarekin herriak, baino ez Hori dira Springfield. Hor dago trukoa, ba, Estatu Batuetan izen hori duten dozenaka udalerri edo herri daude. Eta ez da herri zehatz bat. Da herri horien juntaketa bat bezala izango balitz bezala. Baina bera ez da Springfield izeneko batean jaio zen. Ez. Nik lehenago baieztatu dut gaur pixkat hilikara bizirik dikotomia honetan nabilela, Matt Groening bizirik dagoela, baino banuen jakin mina bere adina nolabait kokatzeko, ze urte asko dira hau sortu zutela, eta ba, 72 urte ditu, ez da hainbeste urtetan arrakastarekin, ba, ibili den telesail honentzako. Nahiko tipo, nahiko itxuroso ikusten zaio, 72 urtekin, nola nahiko beti gazte. Xabi, galdera gehiago, venga. Ba, Simpsondarrek Arrakasta motua, venga! Guinness errekor bat dute. Bai? Da, historiako izar gonbidatu gehien dituen telebistako show bat izatearena. Nik baietz esango nuke. Nik ere egia esango nuke. Baina ez da ere Ah, gezurra. Ah, bale, barkatu. Hau du. Ez du bukatu. Hemen zifra bat esan behar zuzte. Gutxi gora behera zenbat Buah. gertuena gelditzen dana, irabazi du. Vale. 5 erantzun. Zenbat, badakizu zenbat denboraldi izan dituen? Ez. 93. Pasa naiz pila bat. Ah, ez? 247. Nik esan behar nuen 500 eta piko. Zer, Bai. ez. June? 30 denboralditan? Banaka joango naiz. Nik 400. 400. Hainbeste jartzen badituzue. Eneko. 727. Hala. 727. 323. Eneko. Ja, nik bai, xo, bai. Nik 547. Baina, nik Noa? 475. 600 esan duzu. Lau. Nik 727. 500 eta piko nola Zer De bost. Oh, mama! Bozingo! 600 baino gehiago. 600 baino gehiago dira. Guau. 700 gertuko dago. Guau. Nahiko Ah. motz geratu zea. Baina Guau. beste jende dago. Goiurik 90. 547. 93. Emaitza Nik bezala. garaipen hau, elkarbanatu nahi dut Enekorekin, ze berak gora jotzen hasi horretan, Orduan zuk animatu nau are gorago botatzera. Bai, beraz, Eneko, 50, 50. sari erdi bana. Baina. Simpsonen sortzailea ez al zen agertu Epstein paperetan galdetzen dute hemendik. Oh. Esango nuke nik hau enekien zeozer ba. badagoela. Horrelako zerbait badagoela. Baino, bai, ez dakit. Bai, eske bat-batean, Epstein gaiari buruz hitz egiteari utzi zion gizarte honek, Hormuzko, Bai. itxiera eta Irango erasoak eta bestelakoak zirela, baina bai agertzen omen da, bai, agertzen da Epsteinen, paperetan. Beste gauza bada, Epsteinen paperak ikertu ere egin beharko liratekeela eta jakin eta, baina bai, jende asko agertzen da hor, eta, izen horien artean badago Matt Groening antza denez, espainiar politikari dexente ere bai, beraz, bueno, pues, hortxe datua, bai, Indiok ere galdetu digu eta hala dirudi bai. Ba, azken galdera zela, galdera bitxia, erantzuna nik hau ez nekien, eta da, Magik bere txupetearekin egiten duen soinua Matt Groeningen berak grabatu zuen bere etxean. Egia, gezurra. Egia. Egia. Bai. Nik esango nuke egia Nik dela, gezurra. Nik gezurra, kontrara ematen. Bestela hori Ja, Xabiri bururatu behar zitzaion, eta hori zaila da. Ni joan naiz irakurtzen galdera daudelako, galdera bitxiak, eta galdera batzuei buelta eman diet. Bueno, nik hala ere Nik egia gezurra. esango dut. Nik egia esango Egia, dut. egia, denak egia. Ez? Ez, gezurra esatet. Bai, June fallatu du. Oh. Egia da, epa, Norbaitek saiatu da Xabi egiten hor, tranfatxoa guri. Bai, errazegi harrapatu dituzu erantzunak, baina hurrengoan zailagoa jarriko ditut, ikusten dut hemen fan amorratuak zeatela, Epa. edo behintzat ondo pentsatzen duzutela, ez Homer bezala. Eskerrik asko. Orduan, Ez beti, baina tarteka bai. Xabi Arrieta, eskerrik asko. Mila esker zuei. Homer talks, Peggy blows, burns away. What else do I have to say? They'll never stop the Tira, ba, goizeko 11:08 agurtuko ditugu Xabi Arrieta, Noa Gaztañaga eta Eneko Iturbe pakean utziko zaituztegu eta gero, uste dut Enekok eta Imanolek etorri beharko dutela gurekin puri-purian osatzera, baina bitartean, igual, bulego honek behar duen gauza garrantzitsuenari, arduraz hel diezaiokezue. Hor utziko dut nik, ea asmatzen duten egia ala gezurra zein den hemen. Ba, goaz aurrera entzuleok. Aio, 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 Eneko, aio, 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 Xabi, eta aio, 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 Noa. Agur, agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz Irratia entzuten ari zara. Bilbo Aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz Irratia. Bueno, ba, gure Simpsondarrek jarraitzen dute nahi ez dugun tokietan ere, saiatu gara eurak ba, alde batera uzten eta aurrera egiten. Egia, zer dugu kantatuko? Garai makurrak, gazteendako zer dugu kantatuko? Cezannen margolan lapurtu bat identifikatu dute Zelenski ukrainar liderraren bunkerrean, zuzeneko transmisio batean. Lana beste hiru margolanekin batera lapurtu zuten Italiako museo batetik. Gezurra. Bideo hori muntaia bat da. Jatorrizko bideoan beste koadro bat agertzen da Zelenskiren atzean, Andriy Chebotaru margolari inpresionista ukrainiarraren obra bat. Aukeratzea, bat aukeratzea da, zer dugu kantatuko. The Sun egunkariak Keir Starmer eta Emmanuel Macronen argazki bat argitaratu du. Muxuka agertzen dira argazkietan. Gezurra hau ere. Emmanuel Macron Frantziako presidentea eta Keir Starmer Erresuma Batuko lehen ministroa elkar muxukatzen agertzen diren ustezko azala muntaia da. Argazki originalean Cristiano Ronaldo eta bere neska Georgina Rodríguez agertzen dira. Urtebetetze bat, nola egin aberats. Bart 20 eliza erre dituzte Indian eta 200 gehiago suntsitu nahi dituzte. Gezurra. WhatsAppen zabaldu den mezu batek dio bart gauean 20 eliza erre dituztela Olisabad probintzian Indian, data zehaztu gabe. Indian ez dago Olisabad izeneko probintzia edo tokirik. Google Mapsen Olisabad hitzarekin egindako bilaketek ez dute emaitzarik eman, eta ustezko probintzia ere ez da agertzen Indiako gobernuaren orri ofizialeko barrutien zerrendan. Hiru adibide hauek ekarri ditugu, azken aldiko hiru bulo ekartzearren. Gezur asko kontsumitzen dugu egia dela sinestuta. Izan ere, egunean hainbeste mezu jasotzen ditugu, zaila dela bereiztea. Gainera, behin eta berriz errepikatzen badizkigute gezurrak, oso arriskutsua bihurtzen da gezurra eta egiaren arteko jolasa. Urak itogarri bihurtu baino lehen, nahi nuke lan egin. Eta horixe da hain justu babestu online jolasaren abiapuntua. 10 galderaren bidez gure begirada kritikoa probatzeko eta baita gezurrak eta datu fidagarriak bereizteko gure gaitasuna zalantzan jartzeko balio du. Urtero aritzen gara jolas hauetan, online jolas honetan, Euskadiko GGKen koordinakundeak sortzen duen jolas honetan, eta aurten ere jolastu nahi izan dugu, baina gonbidatu bat dugu gurean, galdera batzuk erantzuteko eta baita ere jolasean agian ea esku bat botatzen digun ikusteko. Liben Arbarte gonbidatu dugu gurera, Alboaneko teknikaria eta koordinakundeko hezkuntza taldeko kidea. Egun on, Libe? Egun on, kaixo guztioi. Aipatu ditugu hiru gezur, baina beste adibide hasteko ea zu ere izan zaren horrelako gezur edo bulo hauen biktima noizbait. Ba, nik uste dut ziurrenik, baietz, bai izan naiz. Beira, esan duzuen Zelenskiren lehenengo bulo hori, ez, nire lehenengo pentsamendu izan da, ah, bai! Orduan esan nahi dut, lehenengo erreakzioei ere pixkat etena jarri behar diegu, bestela oso erraza da. Gainera, bulo batzuk izan daitezke divertigarriagoak, edo izan daitezke eskandalosoagoak, edo izan daitezke, bueno, benetan, oso helburu makurrak dituztenak, ez? Orduan, bueno, beti mantendu behar da halako, bizitasun bat, ez? Gure garunetan, ez erortzeko. Bizitasun hori gainera, orain, gaur egun adimen artifiziala agertu denetik gehiago entrenatu beharrekoa da, ze geroz eta zailagoa da identifikatzea gezurra eta egia. Bai, hori egia da. Gainera, normalean gezurra ez delako gezur huts ebidentea, ez? Askotan nahastu egiten dira gezurrak egiekin, kontestuz kanpo ateratzen dira gauzak edo datu bat ematen dizute, baina interpretazio okerra. Badago horrelako maltzurkeri bat, ez? Buloetan eta horregatik batzuetan zaila da lehenengo bistadizo batetan ez bereiztea. Badaukoelako egi gezur eta kontestu kanpoko gauzekin nahasketa bat. Maltzurkeria hitza aipatu duzu eta uste dut oso hitza aproposa dela, ze gezur hauen atzean askotan badago aurreiritzi batzuk elikatzeko asmoa eta beste adibide batzuk jartzeagatik aste hauetan ere ikusi ditugu horrelako gezur asko, migratzaileen erregularizazioaren harira eta hortxe iritsi zaizkigu bideoak, ez dakit ehundaka migratzaile barku batean badatozela, Andaluziaruntz erregularizazioa dela eta beste bideo batzuk esanez, pertsona honek 10 seme alaba ditu eta etorri da, bueno, gezur ugari atera dira, baino gezur horien atzean intentzionalitate bat dago eta hori da benetan arriskutsuena, ez da, Libe? Bai, hori da, azkenean horren bitartez eraman nahi gaituzte guk ere posizio desberdinak hartzera, gainera inongo pentsamendurik gabe, ez, azkenean eraman nahi gaituzte, pentsatu gabe, erabaki edo iritziak izatera, ez? Eta horregatik garrantzitsua da ere gu norberak bere buruari galdetzea ea zer nahi duen, ea benetan, pentsatzeko askatasun hori ere galdu nahi dugun, ez da? Aurten, beste behin aipatu dugu, jolas baten bidez edo jolas baten aitzakipean, elkartu garela eta gonbidatu zaitugula, ze jolastu online jolasaren bildumak edizio berri bat dauka eta hain justu aipatzen ari garen guzti hau landuko da jolas honen bitartez, babestu online jolasaren bitartez beti jolasak ikusteko balio duela eta oraingo honetan ere, animatu zarete jolasa erdigunean jarrita gai hau lantzera, baino jolasa baino askoz gehiago da, ezta? Bai, bueno, beti horretan ez nuke esango maltzurra garenik, baizik eta, bueno, estrategia erabiltzen ari garela, ez? Nori ez zaio gustatzen ba jolastea, eta, bueno, kasu honetan jolasa bidea da, buruari pixkat, ez, pizgarri izateko eta, norberak bere burua frogan jartzeko, taldean ere egiteko, baina batez ere eduki agian, sorpresa sortu ahal diguten eduki batzuk sartzeko eta batez ere, bueno, guk, gobernuz kanpoko erakunde eta giza eskubideen, zinemaldiaren harira horri lotutako edukiak sartu nahi ditugu, ezta? Urtero gai desberdin bat hartzen duzue hizpide, jolastu izan dugu, aldaketa klimatikoari buruzko, galderekin, jolastu izan dugu, berdintasuna eta feminismoaren, inguruko galderekin, aurtengoak, esan bezala, gezurrak eta aurreiritziak, ditu hizpide. Badakigu, edozeinek jolas dezakeela, online jolasa dela esan dugun bezala, oraintxe esteka jarriko dugu eta guk ere jolasteko aukera izango dugu, baina galdetu nahi nizuke, Libe, hau ez da gaztetxoentzat soilik pentsatutako jolas bat, baino egia dela bereziki ikastetxeetan, erraminta gisa ere erabili izan dutela aurreko edizioetan. Bai, hain zuzen, jolasa orain jolasten dutenek, parte hartu ahal izango dute zozketa batetan, ez da? Baina egin ditugun jolas guztiak, aipatu dituzuen aurretik egindako jolas horiek guztiak, gobernuz kanpoko erakundeen, koordinakundeak dugun eraldagune portalean jarrita daude, eskuragarri, batez ere, denek jolastu ahal izateko, baina eraldagune ikastetxeei bereziki zuzendutako, espazio bat da. Beraz, bertan, eraldaketako hezkuntzako material pila ditugu eta horien artean jolas horiek guztiak. Ze ona, ba, bueno, Iñigo, June, egingo dugu saiakera, erantzungo ditugu Bai, ez da? galdera batzuk. Begira, nik hementxe jarriko dut, elkarbanatuko dut webgunea, eta saiatuko gara, ba, galdera batzuk asmatzen. Nik uste dut gai izango garela. Aurreko urteetan nahiko ondo moldatu gara, eh? Badakit, hor hanka sartu genuela, Kaixo, galdu zaituztet? Bai, hementxe gara, lasai. Hementxe agertzen da jolasa, babestu esan bezala, hori da izena aurtengoa, eta zuk zenbateraino bereizten dituzu datuak eta aurreiritziak, eta hasi egingo gara. Hizkuntza aukeratu, euskara da, zarituko gara, ba, bigarren kafea izena jarriko diogu hona gure erabiltzaileari. Prest al zaude? Ba, noski baietz. Lehenengo galdera. Aukera hauetako zeinek deskribatzen du hobekien bulo bat zer den? Entzun ondo. A. Informazio erabat faltsua zerotik asmatua. B. Benetakoa izan daitekeen informazioa, baina testuingurutik aterata dagoena, manipulatua edo modu engainagarrian interpretatua. Sareetan dabilen irudi dibertigarri edo gehiegizko, epa, nahi gabe eman diot. Ai, ama. Eman egin diot. Oh, nahi. Eta hor, gezitxoan gora ezin duzu joan? Hemen beran eskubitan. Hortxe, bai. Hori da, hirugarren aukera zen sareetan dabilen irudi dibertigarria edo gehiegizkoa, nahiz eta egiazkoa izan, edo laugarren aukera, pertsonalki gustuko ez duzun albistea, nahiz eta egia izan. Zein uste duzu? Bigarrena. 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 Benetako izan daitekeen informazioa, baina testuingurutik aterata, manipulatuta edo modu engainagarrian interpretatua. Ea ba. Ah, eromena bigarren kafea, hasiera ezin hobea. Bulo batek ez du erabat faltsua izan behar, zati errealak edo benetako irudiak izan ditzake. Amen omen bihurtzen duena zera da, engainatzeko, nahasteko edo informazio okerra emateko erabiltzen dela. Horren barruan sartzen dira testuingurutik ateratako irudiak, manipulatuak, adimen artifizialak sortuak edo modu faltsuan interpretatuak. Orain, bulo bat zer den dakizunez, identifikatzeko gai izango al zara. Saiatuko gara, ba. Zer dute komunean esaldi hauek? Diktadura klimatikoa, delitu uholdea eta etorkin oldea. Eta lau aukera ditugu, ez? Zer duten komunean, kontzeptu hauek, galderari erantzuteko. Lehenengoa, datu objektiboak zehatz-mehatz deskribatzen dituztela. Bigarrena, informazio hizkeran ohikoak diren adierazpen neutralak direla. Hirugarrena, hizkuntza emozionala eta sinplifikatzailea erabiltzen dutela zure pertzepzioan eragiteko edo laugarrena, gertaerak islatzen dituzte erreakziorik sortzeko asmorik gabe. Hirugarrena. Hirugarrena, zalantzarik gabe, bai. Hizkuntza emozionala eta sinplifikatzailea erabiltzen dutela. Ea ba, segi horrela, zu bai artista. Komunikabide sentsazionalista eta mugimendu populista askok erabiltzen dituzten adierazpen mota horiek errealitate konplexuak sinplifikatu ohi dituzte. Kausa asko dituzten egoerak ideia azkar eta ulerterraz batera murrizten dituzte. Oldea edo inbasioa bezalako hitzek emozio azkarrak pizten dituzte, beldurra, urgentzia, haserrea, eta ondorioz errazagoa da erreakzionatzea albistea egiazkoa den aztertu gabe. Egia da, hau dela gure garaitako beste gaitzetako bat, erabiltzen ditugula kontzeptu asko, edukiz hustu egiten ditugula, eta diskurtso hutsalak sortzen ditugula. Azkeneko galdera erantzungo dugu. Ados. Film hauetako zein ez da demokraziaren defentsari, memoria historikoari edo eskubide zibilen aldeko borrokari buruzkoak. Eta dauzkagu, hainbat pelikula. Sufragistak, honek, bai, ez, lantzen ditu, eskubide zibilak. Inside Out. Honek emozioak lantzen ditu. Bai, baina. Bueno, hurrengoa. Gose jokoak, los juegos del hambre. June, hau gustatzen zaizu zuri? Bai. Vale. Ez badiozu. Remisera itzulera, regreso a Reims. Beste bat, Argentina 1985. Oso garbi daukagu hori. Bai, diktadore handia. Bai, Hau ere bai. bai. La lengua de las mariposas. Bai. Eta olatua la ola. Pelikula. Nik esango nuke zein ez den demokraziaren defentsari, memoria historikoari edo eskubide zibilen aldeko borrokari buruzkoa. Nahiz eta asko gustatu Inside Out. Inside Out dela esango nuke, ezta? Bai. Oh, honek alfombra gorri usaina du eta asmatze usaina bigarren kafea. Zinema eraldaketa sozialerako tresna boteretsua da, errealitate konplexuen eta istorio inspiratzaileen aurrean begiak burua eta bihotza irekitzen dizkigu. Eta beste etorkizun posible batzuk irudikatzen laguntzen digu. Eguna Animatzeko datua. ZIMAK ikus-entzunezkoen arloko emakumeen elkarteak jakinarazi du emakumeak Espainiako zinemagintzan duen ordezkaritza 2015eko 26%-tik 2024ko 28%-ra igo dela. Joera horri jarraituz gero, laster ekitate mailak lortzea posible ikusten dute. Ba, hauexek dira hiru galdera, 10 dira, bere jolasaren osotasunean, eta guk gure entzuleak animatu nahi ditugu 10 galderak erantzutera, saiatu ondo erantzuten noski, baino ez baduzue asmatzen ez da zer gertatzen, ze azalpena dago ikusi duzuen bezala galdera bakoitzaren ostean, eta guk aste honetan zehar gure sare sozialetan jarriko dugu jolaserako esteka, jarriko dugu galderaren bat, eta parte hartzaileen artean, June Iñigo, zer iruditzen zozketaren bat egiten badugu? Aspaldi ez dugu zozketarik egin gainera. Ba, nik uste dut egingo dugula zozketaren bat, aurreko urteetan ere egin izan dugu, eta saretuz Donostiako kontsumo eraldatzailearen sareko saltokietan erabiltzeko bonoren bat zozkatzeko aukera izango dugu. Bueno, Lire, zer iruditu zaizu? Nahiko ondo moldatu gara, ez da? Bai, oso ondo moldatu zarete, ba, beira, kazetari onak zarete eta baduzue hor ikerketarako eta pentsamendu kritikorako eta halakoetan jaioak zaretela nabaritzen da. Bueno, aipatu duzu ez, hezkuntzarako ere oso baliagarria dela hau, baino gai honekin hain justu, ba oso, bueno, gertutik sentitzen dugu hauxe eta gezurren kontua, egien kontua, ba, gu kazetari gisa, ba, aritzen gara, ba, honekin ere, ba, aztertzen, saiatzen eta ikusten zer den egia eta zer den gezurra, ze gure lanari oso lotutako, ba, bueno, gai potolo bat da. Ba, entzule, esan bezala, hauxe da jolasa, ba, tu izena du aurtengo edizioak, zuen bilatzailetan bilatzen baldin baduze hantxe agertuko zaizue, bestela Euskadiko GGKen koordinakundeko webgunean ere hortxe esteka, eta esan bezala, ba, gero gure sare sozialetan topatuko duzue zozketan parte hartzeko aukera. Eskerrik asko Liben Arbarte gurekin kafetxo virtual hau hartzeko tartea hartu izanagatik eta jarraituko dugu harremanetan. Jarraituko dugu harremanetan, eskerrik asko zuei, kafe atsegina izan da. Eskerrik asko. Agur. Entzuleok goizeko 11:26 dira, segituan puri-purian tartea osatuko dugu, eta horretarako Eneko eta Imanol ere gurekin batuko zaizkigu, baina bitartean Mikel Marquezen beste gezur horietako batekin egingo dugu aurrera. Munduko hiritarra, gezurrak eta egiak badakizue dantzan jarri dituela, hementxe azaldu zizkigun, oreretarrak bigarren kafea hartu zuenean gurekin. Baietz, June, ze oreretarra da. Bai, oreretarra da. Hondarra apurra, kontraesan handi bat edo iruzurra, ikuspegi motzeko hondarra apurra, ote da maitatzea norberaren lurra. Munduko hiritarra izatea omen, munduko ulerkera gorenetan goren, badakizu New Yorken Empire non dagoen, badakizu rabe bat non egin Londonen, badakizu New Yorken Empire non dagoen, ta ez dakizu Barkoxe Euskal Herria den. Mundua balitz legez zerbait orokorra, kolore bakarreko margolari obra, partikulartasuna ez al da altxorra, hemen ez duzu nahita joaten zara horra, partikulartasuna ez al da altxorra, hor ere hemen dela oroitzea sobra. Dena berdin. Berdina balitz su beraren kea, inork ez luke nahiko inora joatea. Herri txikiek ere hai esnob maitea, ez balute mantendu identitatea. Herri txikiek ere hai esnob maitea, hain gustokoa duzu dibertsitatea. Ez dugu nahi mugarik indarrezko marra, ez da klase sozialik, ez armen indarra. Ados baina orduan galdera bakarra, zuretzat ona dena molde estandarra. Ados baina orduan galdera bakarra, zure ustez guretzat zergatik da txarra. Goizeko 11:30 eta guk aurrera egin behar dugu. Munduko hiritarra entzuten aritu gara azken minutu hauetan, baina bagoaz zine eta telesail girora, astelehena delako hemen bigarren kafean entzuleok. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool if I'm stubborn when it comes to this? I guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. Imanol González Gurutxaga eta Eneko Iturbe Otamendi, aizue, egun on berriro. Kaixo, kaixo. Ongi etorri berriro. Puri-purian tartea osatu behar dugu eta hemen hainbat proposamen biltzen ari gara, edo bildu ditugu jada. Aspaldi puri-purian egin ez duena, Goiuri. Bueno, astebete. Bueno, astebete, aizu. Oso luzea egin zaigu zugabeko astebete. Bueno, 2 aste pasa die. Zen astelehenen Hori da. 13 egun. Baina puri-purian bat galdu dut, bakarra. Oso luzea egin zaigu. Ba, denboran oso luzea. Asko bota zaitugu falta. Bueno, gauza bat esango dizut. Ah, ez. Ez, uste hori izango zenuela. Ez. Ba, egia esan, goxatzen nauela, pentsatzeak, hainbesteko falta somatu duzuela, iz, eh? Hombre, dudarik gabe, dudarik gabe. Bale, bale. Bari, ez da berdina zu gabe. Hori da. Baina, nahi baduzu, hasiko gara zurekin, edo nahi baduzu, hasiko da Eneko. Has dadila, Eneko. Ados, Ai, Iñigo, gauza bat kontatu behar dizut, badakizu atzo pasa nintzela ni Korimatik igande arratsalde, eta pasa nintzen oso gertukoa dudan pertsona batekin. Oso, oso gertukoa dudan pertsona batekin. Eta Koriman, ea nor ote zegoen, argia piztuta zeuden, eta nor ote dago hemen, eta sartu ginen, eta Eneko zegoen, hemen. Hori da. Eta ni ez nintzen konturatu nere oso oso gertuko den pertsona horrek ez zuela oraindik Eneko ezagutzen. Eta atera ginenean hemendik zera esan zidan. Ara? 10 urte gaztegoa den Imanol berri bat kontratatu duzue? 10 urte gaztegoa, zenbateko aldea duzue, 8? 7. Nik 29 dauzkat. Ta nik 21. Bai, baina aurten 22 egin behar ditut. Ta zuk aurten? Ja, beteta. Ez, ni ja Betea dago, ez egia da. Osea, sekulako grazia egin zidan iruzkinak, baina orain ari naiz konturatzen oso oso gertukoa den pertsona honek ez duela bigarren kafea entzun, azkeneko ez dakit zenbat hilabetetan. Ze Bai, dexentetan. Eneko aspalditik dago gurean. Baina tira, Eneko, hasi, gomendatu zure maripuria. Ados, nik gaurko ekarri dut Netflixeko pelikula bat, lasai ez da beldurrezkoa. Ikuste duzute, ja saiakera bat egiten ari naizela, azken asteetan. Goiuriren loa ez oztopatzeko. Hori da. Eskerrik asko. Eta gaur ekarri dut drama pelikula bat. Pelikulak izena du Steve, eta Netflixen dago ikusgai. Eta Steve, ze kontatzen du, ba, film honek? Ba, bueno, film hau gertatzen da adingabeen zentro batean, eta, ba, bueno, etortzen dira telebistako, ba, bueno, telebista kate bateko, ba, grabazio talde bat, eta han, ba, erreportai bat egin nahi du. Eta erreportai hori egiten duten bitartean, ba, ezagutzen goaz pixkanaka, pixkanaka, ba, bueno, adingabeen zentro hortako, ba, ikasleak edo adingabeak eta baita irakasleak. Eta, ba, bueno, da, ba, pixkanaka, pixkanaka hori, beraiek ezagutzeko prozesu bat, baita, jakiteko zergatik adingabe horiek bukatu dute zentro honetan. Eta, bueno, neri egia esan, osea, pelikula, asko gustatu zait, oso gomendagarria, eta, bueno, filma gehien bat zentratzen da, zentro honetako zuzendarian. Zuzendariak izena duela Steve. Horregatikan, pelikulak izena du Steve. Steve. Hori da. Eta, bueno, ba, bere bizitzan oinarritzen da gehien bat. Eta, bueno, nola, ba, ari den, ba, estres moduko bat bizitzen, ba, zentro hau, ba, bueno, zentro hau aurrera ere eramate horretan, ze egun horretan, esaten diote zentroa itxi egingo dutela handik 6 hilabetera. Eta orduan da, ba, nolabaiteko bere onarpen eta baita aurrera ateratze, ba, prozesu hori, hori da ikusten dana, ba, gehien bat. Please tell me you know it's not all right to be out here at like breakfast time getting fully baked. It's David Dick. This is the thing, you can't just casually call me a dick. So how are you doing? I've been worried about you. All I want for you is to just speak to us, because you're not alone, Shy. Oh, what about you, Steve? Let's talk about you. Steve, you can't do it all. Okay, all right, I'm here for you. Perhaps there's a limit. Eta, bueno, ba, trailerrean entzun da, Xai badago beste pertsonaia bat, Xai izenekoa, esango dugu hori dela, ba, Stephen, parekidea, baino ikasleen artean, ezta? Esango du berak ere, ba, badu hola nolabait, ba, arazo pertsonalak eta baditu, eta baita ikasleen artean gehien bat beragan zentratzen dira. Gero baita ikusten dira ikasle gehiago, eta ezagutzen da baita beraien bizitza gehiago sakonean, baina bai, gehien bat aztertzen ikus daitekeena da Steve eta Xai bi pertsonaia horien, ba, atzekaldea eta baita, ba, nola baita dauden, era batea lotuta ere, ez dut esaten lotuta, familia aldetik, baizik eta agian pentsamendu batzuk edo sentimendu batzuk, ba, nola egon daitezkeen lotuta eta baita agian, pertsona batek behar dituen erantzunak besteak dituen eta, besteak behar dituen erantzunak, ba, nolabait biak elkarren artean lotzen dira. Eta neri pelikula, ba, hori asko gustatu zait, ba, horrelako gauzengatikan, baita plano aldetikan, ba, bueno, zerbait aipatzearren, ba, asko gustatu zait, eta baita tentsio momentua, ba, askotan, ba, mugimendu, ba, kamararen mugimenduarekin ere asko adierazi da, eta neri benetan, asko gustatu zaidan pelikula bada. Gero baita musikaldetikan, ba, aipatzearren banda, bo, musika gehiengoa drum and bass, musika dela, eta bai, eta hori, aipatu behar nuen guztia. Ba, hauxe, Enekoren proposamena, Steve, eta Steve ikusgai dago, oraintxe esan dugu, Netflixen hori da. Ikusi dut oraintxe trailerrean ere Netflix, baina nere buruak ez du prozesatu. This is the thing, you can't just casually call me a dick. Nik badaukat proposamen bat, Goiuriri gustatuko zaiona. Ui? Bai. Bota ba. Bai, ze, esan dezakegu oso, oso, oso Agatha Christie usaina duen, telesail batetaz Ze ondo. ari naizela. Sheila, strangled. Occupation, performance artist. Occupation, murder victim. Scotland Yard had been ordered. Scotland Yard hemen, erdian, 30eko hamarkada, Erresuma Batua, gaztelu batera elkartu dira munduko surrealismoaren artista nagusiak. Eta bertan, ba,. Nolabait batzuk ezagunago egiten zaizkigunak eta besteak norberaren ezagutzaren araberakoak, baina agertuko dira Salvador Dalí, Iñaki Mura aktore katalanak gorpuztua, agertuko da René Magritte, margolaria, Pierre Gervaux, ez dakit Gervais hori nola ahoskatu behar den, guapísimo batek ordezkatuta, garaiko jantziak, ikaragarrizko kulturaren nolabait ardatz diren pertsonaiak, agertzen da Lee Miller, Florence Hallek nolabait gorpuzten duen, fotokazetari eta gerra korresponsal britainiarra. Gainera hemen nolabaiteko lotura bat egingo dut, badago Kate Winsletek protagonizatzen duen Lee Millerren inguruko pelikula bat, 2022-3 ingurukoa izango da, Lee izena du. Eta nolabait, 30eko hamarkadan oso mugarri izan zen emakumezko argazkilari, kazetari, gerra korresponsal honen inguruko pelikula bat ere badago, baina nik itzuli nahi nuke telesail hontara. Esto no es un misterioso asesinato, gaztelerazko izenburuarekin nolabait agertzen da Filmin plataforman ikusgai. This is not a murder mystery izango litzateke nolabait, berezko edo jatorrizko izena. Eta hemen pertsonaien indarra esan da bezala Gala Dali ere badago, eta nolabait aukera ematen dizu ulertzeko Salvador Daliren obraren atzean ez, ondoan askotan egon zen bere emaztea ere artista eta sortzailea zela, eta hori nolabait historian pixkat diluituta edo lausotuta iritsi zaigula. Agertzen da Max Ernst, pixkat heldugoa den, pixkat dadaismotik surrealismorako artista bat Agertzen da Man Ray, bideo sortzaile estatu batuarra. Nolabait, garai guzti hori fikzio batean edo josi egiten dute. Agertzen dira bi detektibe garai hortakoak, Donna Vania eta Steven Tompkinsonek nolabait gorpuzten dituztenak, eta hasten da abiapuntu den lehenengo hilketa. Lehenengo atalean, hilketa bat gertatuko da, René Magritte ohean agertzen da lo biktimarekin, eta hortik aurrera hasten da nolabait, osatzen ikerketa, hasten dira sortzen zalantzak, bata besteari, leporatzen has daitezke, gertaturikoa, baina kontua da biktima gehiago ere agertzen joango direla. Oso telesail interesgarria, batez ere baduelako hori egiazkotasunetik, gogoan izan behar da, esaterako agertzen dela hor Sheina Lesh, barkatu, Sheila Lesh, nolabait, zera, surrealismoak garai haietan izan zuen mugarri nagusietakoa 1936ko Londongo erakusketa izan zen, eta bertan, Sheila Lesh agertu zen holako performance surrealista magiko bat egiten. Nik hau jakin dut Sheila Leshen pertsonaia telesail honetan dagoelako, ez nuen guzti honen berri. Telesailak ematen dizu aitzakia pertsonaia bakoitzetik tiraka hasteko eta jakiteko, artearen historiako obrek badaukaten nolabaiteko paralelismoa, gertatzen ari den, heriotza bakoitzarekin, heriotzak ere artelan dira, eta benetan, oso, giro aipatu dut Agatha Christie, baina era berean badago pixkat umoretik, badago pixkat, satiratik, badago, artisten, autokritikatik ere, eta benetan oso gomendagarria. Bi denboraldi dira, 6 atal, guztira, This is not a murder mystery, edo esan da bezala, Filminen esto no es un misterioso asesinato, pertsonaia erabat karikatureskoak, erabat, muga-mugara eramandako interpretazio eta, nolabait, janzkera eta interpretazio lan horiek, oso, aipatzekoa, lehen aipatu dudan bezala, ez nola Iñaki Murre aktore katalanak ordezkatzen duen Salvador Dalí bat, erabat sinesgarria, erabat, bere gaztaroko egoera horretan, Gala Dalí bera aipatu dut, ez dakit, asko dira agertzen joango direnak, Georgeta Magritte bera ere, benetan, garaia ulertzeko moduko telesail bat, nahiz eta ez den, nolabait, surrealismoaren inguruko divulgazio lan bat, baina bai, ematen du pixkat garaia ulertzeko eta garai hartako, pertsonai, sortzaile nagusien arteko elkar harremanak nolakoak ziren, eta bai, oso telesail interesgarria, pixka bat hau dena, burgesiaren edo, aristokraziaren hobeto esan da, Ingalaterrako aristokrazia 30. hamarkadako horren harira, Bigarren Mundu Gerra gertatu gabe, eta, Lee Millerrek badauka han gazteluan, barkatu, baina Hitler entrevistatu behar dut datorren astean eta nik hemendik joan beharra daukat, ez? Bueno, giro horretan gertatzen da pixka bat telesaila eta benetan gomendatzen dizuet, errex ikusten da, baina mami asko dauka eta gero norberak tiraka hasi nahiko balu, ba, hari mutur asko tiraka hasteko, ba, esaterako aipatu dudan Lee Millerren inguruko pelikula bat ere badagoela, Helen Kurasek zuzendua, eta bai, 2023koa lehen aritu naiz begiratzen, hemen topatu dut. Bueno, ba, Kate Winsletek berak ordezkatzen duena, baina erabat interpretazio hori, ba, Lee Millerren garai eta estetikara eraman da, beraz, bueno, ba, hementxe daukazue, nondik tira eta nondik gozatua. Esto no es un misterioso asesinato, Filmin plataforman, akaso beste plataformetan ere topa dezakezuen lana. Zein da hurrengoa? Imanol hasiko da. Bueno, ba, nahi duzun bezala. Nik gaurko hontan ekarri zuet telesail bat aurreko urtean estrenatu zana, ni guantxe hasi naiz ikusten, eta urteko denboraldi bat ateratzen ari die, hau da aurreko urtean atera zuten lehenengoa, aurten ateratzen ari die, de hecho apirilen estrenatzen hasi da bigarren denboraldia, eta badirudi hirugarrengo denboraldi bate konfirmatuta dagola eta hurrengo urtea bei da beste denboraldi bat egongo dala. Orduan, bueno, esan bezala ni guain hasi naiz ikusten telesail hau, eta HBO plataforman ikusi daiteke. Eta egia esan, bere garaian estrenatu zanen, edo behintzat publiko egin zutenen, ja jende dexente ezagutu nun, edo gerturatu zaizkiten, esaten telesaila gustatu zaiela eta gomendatzen ziatela. Egia da pixka bat tardatu detela telesaila ikustea, baino, esan behar dauket, guain ikusten ari naizela, ulertzen detela nondik datorren, ba, zaletasun hori edo bueno, gustu hori. Egia da garai baten, ez dakit zuek gogoratuko zeaten, jarri zela oso modan, dokumental telesailak, ba, bueno, polizian, bizitzak lehenen pertsonan, grabatzen zutenak, medikuntzako, ba, ospitaleko, istorio ezberdinak lehen pertsonan, grabatzen zituztenak, eta iruditu zait modu batea o bestea nahiko, gertu dagoela hortik, baino pertsona haiei aurpegi horien atzean dauden, nortasunai garrantzi gehiago ematen zaiela. Hau da, dokumental haietan ikusten genuen dena oso gordina, oso azkarra, kamera mugimendu askokin, iluminazio nahiko eskaxakin, eta dena zan oso gordina, oso hotza. Eta kasu hontan nabarituet, parekotasuna, baino esan behar dauket, badaola saiakera bat dramara gerturatzeko edo pertsonaien, kasu hontan medikuen, pertsonaia, bueno, bai, mediku pertsona horien barruan dagoen, emozio guzti horietan arakatzeko. Telesaila lehenengo denboraldia hasten da bi kasu berezikin, nun, ez da, oso dramatik jundako, kasu bat, baino, nahiko hasieratik agertzen die bi kasu, medikuenak, alde batetik ikusten duguna mediku bat, buruaz beste egitea pentsatzen ari dena, eta beste bat, dagona komunean, ba, botaka egiten. Eta, hor ikuste dugu ja badagola, saiakera bat gerturatzeko pertsonaia horiengana beste modu batetik. Egia da azkeneko urtetan osasun mentalan, presentzia oso handia izan dela, bai telesail eta bai pelikuletan, eta iruditzen zait horrek baita eman diola bere zentzua. Eta iruditzen zait oso interesgarria dela, eta alde batetik, gordintasun hori, guain arte ikusita genuen gordintasun hori, pixka bat alde batea uzten duela, baina bestalde baita, ematen diola aukera bat, ba, gordinkeria hortan murgildu eta, zerbait interesgarria edo zerbait, ba, bueno, polita ateratzeko. Eta esan bezala, ez da, telesaila ez da hortan bakarrik zentratzen, baina egia da, pinzelada txiki horiek erakustea baita interesgarria dela eta dena ez izatea hain odolez betetako, sekuentziak. No, not even close. The Pitt, beraz, Imanolen gomendioa, Max, HBO edo Max, plataformetan, ikusgai dagoena, eta tira, ba, egia esan, oso itxura ona duena hau ere. Bai, nik egia da, ikusteko neukala, ze nei holakoak, ba, poliziakoak, medikuak, horiek denak ikusi ditut, denak. Eta ez naiz hasi pentsatzen agian engantzatu nintekela eta igual ez neukala denbora ikusteko, baina, bueno, igual aukera bat emango diot. Eta gainera harritu dut oso azkar dabiltzela, urteko denboraldi bat. Egia da garai baten igual telebistan oso maiz azala hori gertatzea, baino Baino, bai. Holako bastante telesail egiten ari dira azkeneko urtetan ere, esan nahi dut nik asko jarraitzen 911ek urtero ia denboraldi bat ateratzen du, The Rookiek ere poliziakoa dana ia urtero denboraldi bat ateratzen du, eta bai, nik uste dut ari diela pixka bat apustu hori egiten, leheno telebistan botatzen zien programa horiek, ba, behintzat antzekoak jarraitzeko. Egia da baita ohitu gehala telesail batzuk ikustea, ba, Juego de Tronos edo horrelako produkzio handiko telesailak eta ataratzen dutela ba igual 2-3 urte denboraldi bat estrenatzen, eta egia da holako telesail batek ez dizula hainbesteko esfortzua edo lana eskaintzen eta ba, bueno, gidoia idatzi eta grabatzea bei da, ba, bueno, ahal dezula permititu edo ahal dezula zure burua, ba hori, urtean telesail ba, osea, denboraldi bat ateratzeko gai izan. Eta kapituluak zenbatekoak dira kasu hontan, ze askotan horrelakoak izaten dira ordu erdi, 40 minutu. Esango nuke luze dijoztela. Bai, ze azkeneko, ba, hoi, esan dezunak ez, ba, dela The White Lotus, dela, pues, oi, Juego de Tronos holakoak dira, ia ordu beteko kapituluak, Bai, ja. hauek ordu betekok. Lehenengo denboraldia dauzkan 5 atal eta bakoitzak ordu bete irauten du. Ba, hauxe gomendioa beraz, eta azken 10 minutuak ditugula, oraindik bi gomendio dauzkagu emateko, June, Goiuri. Venga. Goiurirenak gaurkotasunarekin gehiago lotuta dago nerea baino. Bai, nik ikusi ditudanean, trailerrak karpetan, ia asmatu dut bakoitzarena zein zen. Baina June, zurea, zalantzarik gabe. Ez dakit zergatik esate dizuten. Goiuri, zure txanda. Ba, nik proposatzen dizuedana Michael pelikula da. Michael Jacksonen bizitzari buruzko pelikula. Biopic bat, badakit esango didazuela, agian pixka bat aspertuta zaudetela biopikak direla eta ez direla, duela urte pare bat puri-purian ibili zen Austin Butlerrek egin zuen Elvisen pelikula. Egon dira Amy Winehousei buruzkoak, Rami Maleken Bohemian Rhapsody uste dut izena zuela pelikulak. Bueno, biopikak ba ohikoak dira. Eta, ba, oraingoan ekarri dizuet nik beste bat, Michael. Eta zer gertatu da? Ba, esperotakoa. Takilan egin duela sekulako arrakasta. Eta bihurtu dela historian diru gehien lortu duen, edo takilan behintzat diru gehien jaso duen biopika historian. Lehenengo asteburuan. Lehenengo asteburuan, bai, hori da. Ez dakit oso ondo esaten zenbat, ze dirutza jaso duten, baina, bueno, sekulakoa gainditu dituzte, bueno, esperotakoak, eta egia esan, ba, bueno, ba, Michael Jacksonen zaleek ez diote bizkarra eman artistari, eta hantxe joan dira, ba, denak korrika batean zinematara, izugarria jasotakoa. Egia da, hortxe egon dela egun hauetan baita ere, ba, urteko estreinaldietakoa izan dena, ba, diruari dagokienez dela Super Mario Galaxy, eta bueno, hor aritu direla, baino, ba, lortu duela sekulako maila. Eta pelikula hau ekarri nahi izan dut zuenera, pixka bat pelikula bera baino, ba, pelikularen testuingurua kokatzeko, ze gauza interesgarriak gertatu dira. Hasteko, zergatik da interesgarria Michael? Bueno, ba, Jaafar Jacksonek egiten duelako Michael Jacksonen papera, eta zein da Jaafar? Ba, Michael Jacksonen iloba. Beraz, familiako kidea da, eta orduan horrek ere, bueno, ja familiaren implikazioa ere erakusten du, ze egon dira inplikatuta, anai batzuk besteak baino gehiago, hor familiko liskarrak tarteko, baina bueno, esaten dute ikusi dutenek eta familiako, Jackson familiako kide batzuk, bueno, izugarria dela, eta Michael ikusten dutela beraiek, ez? Ze, bueno, ba, badago antzekotasuna, ba, genetikak operitutako antzekotasuna batetik, eta gero, ba, karakterizazioa, baina bueno, ba, hortik hasita ja bada pelikula berezi bat, ze familiako kide batek egiten du, ba, protagonistaren papera. Zer gehiago kontatuko dizuet? Ba, familiko kide guztiak ez daudela ados pelikularekin. Eta bueno, ba, batzuk joan direla estreinaldira, batzuk parte hartu dutela, ba, ekoizle gisa, eta beste batzuk aldiz, ba, nahiago izan dutela, zerikusirik ez izan pelikularekin. Zer gehiago kontatuko dizuet? Ba, pelikulak izan zuela horrelako gorabehera bat, ze uste dut pelikula ikusten duzuenean, jende askok behintzat, hori aipatu dit, faltan botatzen dela gauza bat, eta dela ez dela pelikulan hitz egiten Michael Jacksonek izan zituen salaketetaz. Izan zituen hainbat salaketa, umeekin, jarrera desegokiak zirela eta hori ez da agertzen. Bueno, Colman Domingok argudiatu du esanez, pelikulak Urte zehatz batzuk soilik bueno, lantzen dituela, ez? Guk egiten dugu hemen bigarren kafean ze etapa aukeratuko zenuken, ba, bueno, ba, galdera hori erantzunez, ba, uste dut 80ko hamarkadako, bueno, 88ra edo horrela iristen dela, eta orduan, ba, lehenengo salaketa horiek baino lehen amaitzen da pelikula. Baina pelikula ez zen beti horrela izan. Ze hasiera batean, pelikularen helburua zen, edo gidoian idatzita zegoena zen, bukatzen zela pelikula cliffhanger batekin, eta cliffhangerra zela jasotzen zuela Michaelek lehenengo salaketaren berri. Eta hori zen lehenengo gidoi horretan, eta hori zen grabatzen hasi zirena. Baina zer gertatu zen? Ba, gauza asko grabatuta zeudenean, eta dena ba, aurrera zijoanean, konturatu zirela abokatuak ezin zutela hori erabili. Eta zergatik, bueno, ba, lehenengo salaketa hori, Jordan Chandlerrek egindako salaketa hori, hori zen abiapuntua, ba, pelikulako cliffhanger horretarako, baino abokatuek topatu zuten bere garaian Jordan Chandlerrek egin zituenean salaketa hauek eta iritsi zirenean akordio batera, Michael Jacksonekin, bueno, epaiketa honi amaiera emateko, ba, agertzen, ba, zegoela han kontratuan gauza bat esaten zuela, ezin zela gertakaera hori, hau da salaketa horiek, ezingo zirela sekula dramatizatu telesail edo pelikula batean. Eta orduan, ze gertatu da? Ba, hori hasiera batean ez zutela kontuan eduki pelikula hau egiterakoan, tartean sartu direla abokatuak eta esan dutela aizue barkatu baino hau dago, eta orduan beraz ezin dugu, osea, cliffhanger hau ezin da agertu, ze hemen kontratu bat dago esaten duena gertakari hauek ez direla inoiz ikusentzunera eramango. Eta horrek zer esan nahi du? Ba, bueno, ba, beste 22 egun behar izan zituztela pelikula grabatzeko eta 15 milioi dolar gehiago, antza denez, familiak bere boltsikotik jarri dituenak, ba, pelikulari beste amaiera bat emateko. Zein da pena? Bueno, edo nere ustez pena, tonua guztiz aldatzen duela horrek, ez? Ja da bi pelikula oso desberdin bihurtzen dira. Bietan Michael Jackson da protagonista, baino batean kentzen badezu salaketan kontu hori, eta ez bada agertzen, eta beste urte batzuetara mugatzen baduzu pelikula, ba, bueno, baia, badira pelikula desberdinak, eta nere ustez askoz interesgarriagoa zan lehenengo bertsioa. Ulertzen dut abokatuak eta tarteko ezin dela edozer gauza egin, baina orduan, ba, bai egia dela, ba, bueno, ba, zinemara joan diren askok aipatu dutela, ba, biopika izan beharrean agian kontakizun errealistago bat badela omenaldi bat. Eta agian familiatik atera den omenaldi moduko bat oso begirada goxoarekin egindakoa, Michael Jacksonen figura zaindu nahi izan duen pelikula bat izan dela, eta orduan, ba horixe pena ikusle batzuen ustetan, ba, beste batzuk gustora ikusi dutenarekin, eta egia da Michael Jacksonek, bueno, gure iruditerian, eta ba, nahiz eta ez izan zalea, abestiak ezagutzen dituzula, badakizula nolakoa zen bera, ze estetika den berea, oso pertsona famatua izan zen, eta bueno, jarraitzen du izaten, eta orduan, ba, pelikulan ja hori islatuta ikusteak, bueno, badaukala puntu erakargarri hori, baina bueno, ba horixe, kontatu nahi horrelako bitxikeriak, ze, bueno, pelikula guztietan eta rodaje guztietan egoten dira bitxikeriak, baina honetan, ba, 15 milioi dolarreko gorabehera bat, bueno, ba, bada zerbait potentea. Esango nuke. Ba, entzuleok, June Romat Iribargurenen azken uneko eta puri-purien den telesail proposamena gaur ezingo dugu elkarbanatu, baina hain fresko dago, datorren astean ere fresko egongo dela, June. Bai, baina igual datorren astean beste bat ekarriko. Epa. Aste honetan, Goiurik lehenago gomendatutako pelikula bat estrenatzen da. Baina, claro, Imanolek egin zuen pelikula gomendatu ondoren berriro gomendatu pelikula ikusita gero, así que nik ikusita gero igual hori ekarriko dut. Uste dut, puri-puriaren estatutuak Eneko lurrera jetxi behar ditugula, paperera. Eneko gomendatu zuen telesail bat, bere garaian. Hori da. Gero, Imanolek ekarri zuen, ba, ikusi eta gero gomendatuta. Bai, Ze Enekok estrenatu aurretik. Hori da, nik estrenatu aurretik gomendatu nuen, eta Imanolek, ba, bueno, ja behin estrenatuta gero, eta gaina uste dut azkenengo kapituloa eta gero, osea, ja dena ikusita. Noski, eta Goiurik kasu hontan, gomendatu zuen pelikula bat, aste honetan argitaratzen dena, suposatzen dut ulertzen ari zela ze pelikula den. Bai. Eta hurrengo astean, ba, bai Goiuri eta ni borrokan ibiliko geala. Edo bien artean hontaz hitz egingo dugula. Egin duzue bien egin dezakezue bien artean, ezta? Bai, nik uste dut baietz. Ba, entzuleok, minutu bat eguerdiko 12etara eta gu bagoaz, June, Eneko, Imanol, Goiuri, eskerrik asko, batzuei bihar arte, besteei datorren astera arte, eta zuei entzuleoi, ba, aukeran nahiago bihar arte agurtu. Goizeko 10:05ean hementxe izango gara, eta oraintxe informazioaren txanda, Naiz Irratian zaindu asko, aio, aio, aio! Keep calm and bigarren kafea.